listo garete? Atzeapen gehiago pilatu gabe, bai, komunikazioaren tarteari hasiera emango diogu, 12 eta ordubik, bueno, justu bloke hau ordubik eta 10 arte izango da, bai, eta tarte hontan izango ditugu, bueno, hor esku horrian bauzkazue, bai, gutxi gora berako ordutegiakin, baian bairen DDK sistema, aditu, Eluiarren hizketa ezagutzailea, Elia ere bai, Eluiarrena, Orez, Euskarazko Wikipedian adimen artifizialeko sistema, M proiektua, bideojokuak sortzeko lenguaia, EU Mineral Bot, Common Voice, bai, horiek izango dira, hemen aurkeztuko ditugun aplikazioak. Eta 101 garren gelan, bai, aurkeztuko dianak izango dira gehiago egitasmo eta esperientziak. Bale? Beraz, gehiago luzatu gabe, nahi dezuenean, baian bairen DDK sistema linguistikoa. Entzuten da, ez da, bai. Kaixo, lehendabizi neuroboro aurkeztuko dut, eta berea. Gu baian baitik gatoz, eta Entzi eta Iñaki gara. Lehendabizi esateko, ez nagoela ohituta aurkezpenak egiten, eta apurtxo betu urduri nagoela. Orduan... Bueno, lehendabizi hasiko naz azaltzen, ointze dugun sistema, eta, bueno, zertan gabiltzan proiektuetan. Baian baik, adimen artifiziala erabiltzen du ikasleek online euskara eta ingelesa ikasteko. Hor pantalla oso urrun daukat. Sistema horri DDK System deritzogu, eta bagabiltza garatzen sistema berri bat DDK Linguistik izenekoa, horrekin nahiko hobetuko duguna ikasleen hezkuntza prozesu hori. Orduan, zer nahi dugu lortu horrekin? Ikasketa nahi erara, hau da, ikasketa ala karta guztiz egitea. Ez dakit non dagoen, ez, hor. Esan dugun moduan, baian bain, euskara eta ingelesa ikasteko DDK System teknologia duen programa daukagu gaur egun. Horrek zer egiten du? Funtzean, oroimena trebatzen du ikasleengan, baian bairen ikasle virtuala osatzen dugu algoritmoen bidez, eta, bueno, dinamika batzuen bidez, gidatu egiten dugu ikaslea, eta, bueno, ariketa batzuk eta diagnostiko batzuk erabiliz, ikasleen profilak ateratzen ditugu, eta ikasketa hori egiten dugu nahiko, bueno, bideratuta. Adibidez, badaukagu modulo bat, garatu dugun eta ointze berrizten ari garen, iaia bukatuta daukaguna, ahotsa trebatzeko mintzamenak lantzeko moduloa da, bikontekekin batera landu egin dugu, eta erabiltzen dugu hori ikasleak natiboki ahoskatzen saiatzeko. Hau da, aztertzen dugu erabiltzaileek edo, bueno, gure kasuan ikasleek nola ahoskatzen duten, eta, bueno, ahoskeraren arabera egiten duguna da hori fonemak eta bestelako hitzak analizatu, eta itzuli egiten dizkiogu zein gauza egiten dituen gaizki eta nola ahoskatu beharko lukeen hobeto. Hori esan dudan moduan, berriztu dugu ointze, iaia daukagu aterata, eta bigarren bertsio bat egin dugu, bikontekekin batera ere. Bai. Bueno, proiektu hau Landmine deitzen da, eta 2012an hasi ginen garatzen, DDK Linguistik teknologia lortzeko. DDK Systemek
ikaspuntu bakoitzaren kontrola, asimilazioa, epe ertain eta luzerako oroimena trebatzeko, gure harrikada da oroimen prozedimentalera eraman behar direla edukiak mintzatzu ahal izateko, hori neurolinguistikak orain frogatzen du, duela 30 urte guk harrikadori bagenukan, ez izen horiekin, baina praktikan ikusten zen empirikoki ikasleok zelan eskuratzen ditugun hizkuntzak. Eta orduan, baina etzen linguistikoki adimenduna. Eta orain, DDK Linguistik proiektuarekin badakigu zer lantzen den gauzak lantzean, eta horrekin egin dezakegu orain azalduko dizuegun historia. Barkatu, atzera. BCBL zentroak parte hartu zuen proiektuan, eta Elujarrek. Eta Elujarrek prestatu zigun isa taldearen eustagerrekin, eta ingeleserako Danimarkako egoko unibertsitatearen engram teknologia, tagerrak, etiketatzeko edukiak eta holan, gero hori desanbiguatu behar da eta guzti hori. Eta honekin lortu nahi duguna da, ikasle bakoitzaren aztarna linguistikoa, jakin eta ikusi, eta horren arabera erabakiak hartu, landu behar duena ikusteko eta erabakitzeko. Eta orduan, hau da ikasketa nahieran, pasatu mesedez. Bueno, alde batetik daukagu agente topografoa, DDK sistemek erabiltzen duena erabakiak hartzeko, dauzkan datu base guztiekin, erantzun denbora, zenbat aldiz aurkeztu duen, zeak egin dituen eta bar kontuan hartuta, eta horrekin lotzeko puntu garrantzitsu bada, lotu behar dugu aurreko teknologiarekin. Spaced Learning erabiltzen dugu, hortarako, eta bar, ezta? Linguagrama izan da, hasieran ez genuen helburu bezala jarri, baina ikusiko duzu oso potentea dela, ze horrek aldatuko du jarraipena, emaitzen jarraipena. Ikusiko duzu orain momentutxu batian, ikaslearen aztarna linguistiko osoa ikusten da, zer dakien, zer ez dakien eta bilakaera hori, eta honekin tutoretza personalizatuak egin daitezke eta ikasleak adoretu eta dauzkaten zailtasun horiek normalean antzematen ez direnak, oso berezia dira, esaterako mugagabea konsonantez amaitzen denean, hor hiperkorrekzio batzuk egoten dira, eta orduan ikasleari azaldu plurala eta mugagabeak asoietan berdin esaten dela, ez duela gauza rarorik egin behar. Eta gure benetako helburua zen ikasketa nahieran eta orduan programazio modulo bat. Ikasleak daukan aztarnaren baitan, erabaki sistemak zer aurkeztuko duen eta zer ez. Hemen daukazue, Elujarrek garatu zigun, hemendik dago Elujar, etiketatu modulua, daukagu, emaizkidazu lau dozena piper berde eta kilo erdi tomate. Eta orduan, emaizkidazu adiz trinkoa, adiz mota nor ez dakiz zer, agintera, guzti hori, piper, izena, gero lesik hori dakien edo ez gordetzen du sistemak, eta guk honekin desanbiguatu behar dugu, ardatza markatu, zer ez den, gauza batzu bildu, eta hor kristolako lana egin behar izan dugu, eta horregatik luzatu da. Ez hainbeste 10 urte daramagulako lanean, baizik eta interferentziekin, enpresa txikia gara, baian bai fundazioaren proiektua da, Diatiker baian bai fundazioarena da, eta horrek atzeratu gaitu. Orduan, honekin daukagu, ikasleak eduki bat lantzen duenean, zer lantzen ari den linguistikoki, eta orduan gorde dezake hizkuntza mapan bakoitzaren asimilazioa. Eta hemen ikusiko duzu hizkuntza mapa, hau da euskarazkoa, dauzkagu trinkoak, motak, nor, aditz motaren arabera, moduak, baldintzazkoa, alerezkoa, eta aldia. Modua, indikatibotori, eta aldia bestia. Gero daukau deklinabide 22 kasuak, amaierak berizten ditugu konsonantea bokala edo A itxatxia, ze horrek zailtasun bereziak sortzen ditu, eta gero kasuak, singular plural mugagabea eta plural hurbila, hemen ikusten ez dena. Eta gero lexikoan familiaka zer dakien, perpausen osagaiak determinatzaileak, honetan, horretan, hartan, alakuak, eta gero perpaus motak, menperakuntza, juntadura, perpausentik testura, hor lokailuak eta testu antolatzaileena, eta gero deklinabide gramatika eta aditz gramatika. Orduan, hori ikasleak gauza bat lantzen duen bakoitzian,
hau osatuz doa. Eta jartzen badidazu bidea ikusteko hau bizirik nolakoa den azalduko dizuegu apurtxo baten. Hau da linguagrama, bai? Bueno, ikusten duzu hemen, mapa, play botoiari ematen dio, eta ikasle honek egin du 26 urrats. 30 da C bat amaiera. Ikusten duzu nola doan pisten kolorea iluntzen asimilatu ahala, batzutan apurtxo baten gora bera egiten du hor mugan baldago, eta iristen denean 26. urratsa da lehen ikusi dugun pantalla argazkia. Bai? Eta ordan guk hemen daukagu ikaslearen diagnostiko oso bat, zer dakien, zer ez dakien. Eta sakontzen badugu, daukagu esaterako noren kasua, eta ikusten dugu singularrean guztiz asimilatu daukala, sei oso mailatuan, baina mugagabean edo plural hurbila oso gutxi landu da, eta ez du hainbesteko zera. Eta gero, gauza bada asimilazioa, eta beste gauza bada zenbat kostatu zaion. Ze esfortzu uki duen. Bai? Eta, bueno, guzti hori da proiektuan lantzen duguna. Irailean atera nahi dugu, iraila urrian ikusiko dugu pilotu bat ikasle batzuk aukeratu eta honekin lan egiteko, eta hau apurtxo baten fintzen duguna, ze erabakiak oso larriak dira, sisteman fintzen eta asmatzen ez badugu, jarriko dugu ja programa automatikoa. Nahieran egingo duena, ikasleak ikasi ala, egokituko du programazioa eta erabakiko du. Hau ez diot aurkeztuko zeu badaki. Edo hau bai aurkeztuko diot. Eta honek ekarriko du iraultza bat maila horretan, eta suposatzen duzuen ez daukagun datu base guztiekin, daukagu kristolako altxorra, 1008 ikasle inguru dauzkagu aktibo, euskarazkoak 800-900, eta ikasle hauen datu guztiak dauzkagu, eta urteetako bilakaera, eta honek aukera ematen du ikerketa egiteko, eta gauzak emetik ateratzeko, eta bekam ekin daukagu atzo auki genuen bilera, eta aukiko dugu azterketa bat, baina, proiektu berri bat prestatzen ari gara, hau Europa mailan zabaltzeko, etorkizunean libre izateko aukerarekin, bai? Igual gu gordeko du guretzako motorearen parte batzuk, baina guztiz irabilgarri izateko, batez ere hizkuntza minorizatuekin eta bar. Fundazioan sartzen bazateko dugunean, kitxuerarekin alegin bat egin genuen, eta ingo ditugu, ze hori da gure xedea. Bale? Galderarik? Nola epea? Guk daukagu... Dauzkagu beginnersetik, 00tik, lehenengo lantzen dena da kaixo, C bateraino. Zentro homologatu gara berenak, eta C bateraino prestatzen dugu. Dira, 30 urrats, hor ikusi duzu 26, hori da B2 amaituta C bat ikasten hasten. Bai, guk daukagu material didaktiko bat, itxia, ze sistema adimenduna jakin behar du zer lantzen ari den, eta gordetzeko irekia balitz ezin du prozesatu. Horrengo teknologiarekin ez dakit 15 urte barru posible izango den. Material didaktiko hori etiketatu dugu, horre Elujarrek prestatu zigun aplikazio horrekin, eta Tagger aplikazioiekin. Desanbiguatu behar dugu, maila pedagogikoan hitza aunitzeko unitate lexikalak, isa taldeak erabiltzen zuen zera bat erabili dugu, joan behar izango dut, ez dut joan behar izango, ordena aldatzen du esesko, ingelesez berdin, esesko eta galdezkoekin bereizi behar da. Eta orduan, hor kontrolatzen dugu, ikaslak zer lantzen duen, eta maila pedagogikoan norentzat, norekiko eta guzti horiek daukate oinarrizko zera eta hor nodo pedagogiko batzu daude. Orduan, guk egiten duguna da hori,
hizkuntza mapa sortu, nodo guztiak, hortarako papirus erabili genuen, ze datu base hori ezin da egin eskuz, egin behar da grafikoki lotura guztiak, ze gaina multidimensionala da, sar naiteke nor adizmotatik edo indikatibotik edo laguntzaileen zeratik. Eta orduan, gero horren gainean, ikaslek egunero ikasten dutena gordetzen da, fitxategi batzutan, eta horiek prozesatzen ditugu, eta ikasleen aztarna kalkulatzen dugu. Bai? Eta hor hainbat algoritmo daude, pues, erabakitzeko lexikoak beste trataera badauka, ze lexikoa asko zer errazago ikasten dugu, burmuinan beste leku batean gordetzen da, eta bestelako gauzak, estrukturak eta lotura dutenak, komunstadurak eta guzti horiek, beste prozesu, eta izan behar du kotxea egitatzea bezala. Oroimen prozedimentala, batean, plis, plas botatzeko. Gramatika titirak egiten badugu ez du hitz egiten. Bai, Amaia Jauregi segidan, eta Amaiak Eluiarreko bi proiektu aurkeztuko dizkigu, Aditu eta Elia. Enaiz ni ibiliko ilota jetxi, bai, ja, ordena zehaztuta dago eta azkarrago egingo dugu, bai, bata bestearen atzetikan zuek sartzen baldin bazeate, zuen burua aurkeztu, nik baino hobeto aurkeztuko duzue, eta hasi lasai. Esan bezala ni Amaia Jauregi naiz, eta Eluiarretik nator, eta nik bi aplikazio erakutsiko izkizuet, bale? Elia eta Aditu. Elia, lehen aipatu da baita, Eluiarren itzultzaile automatikoa da, eta Aditu igual gutxi gozautzen dana hizketa ezagutzailea, bale? Gainetik pixkat Eliara iristeko ez, itzultzaile automatikoen bilakaera nola izan dan, nola hasi ginen orokorrean erregletan oinarritutako hasierako itzulpen automatikoak, ez? Hiztegietan eta erregletan oinarritzen zienak, eta oso kalitate ona ematen zuten antzeko hizkuntzen artean. Ondoren etorri zian itzulpen automatiko estadistikoa etorri zan, eta korpus handietatikan sortze genitun modelo batzuk, estadistikan oinarrituta. Eta gero, azken belaunaldiko itzultzaile neuronalak, adimen artifiziala, eta gaur egun ezagutzen dian horiek. Eta pixkat Eluiarrera ekarrita, hor ikusten zuen bezala, 2007an isakin batean matxin itzultzaile automatikoa atera zan, ondoren 2011 inguruan Moses edo estadistikatan oinarritutako itzultzaile automatikoa jarri genuen martxan, eta gero 2018an hasi zianen itzultzaile neuronalak eta modan jartzen, modela bost erakundeen artean, atea genuen modela itzultzaile automatikoa, lehenengo euskerazko itzultzaile automatiko neuronala. Eta gero 2019an Eluiarrek atea zuen bere itzultzaile automatikoa, itzultzaile izenarekin, eta gero pixkat evoluzionatu zuen, da 2021 batean Elia izenarekin aurkeztu genuen. Esan bezala, adimen artifizialen oinarrituta, orduan algoritmo horiek entrenatzen ditugu, nolabait Eluiarrek GPU makinak erosi bar izan zituen, eta entrenamenduak bertan egin, eta gero publiko jartzen dugu, modeloak ebaluatzeiteu, bleguan arabera ikusten dugu zein dan hobegoa, gero Eluiarrek itzulpen zerbitzua bai dauka, orduan itzultzaileek ebaluatzen dituzte modelo horiek, eta erabakitzen dugu noiz jarri produkzioan itzulpen automatiko horiek. Adibide gisa ekarri zuet hasierako esaldi hau nola evoluzionatu dunez, denboran zehar. Adibidea, hemos iniciado muchos proyectos, pero ¿cuántos hemos podido concluir? Matxinek emango zuen itzulpena proiektu asko hasi dugu, baina zenbatek bukatu ahal izan dugu. Ondoren ja neuronalekin modelak proiektu asko hasi ditugu, baina zenbat izan gara. Eta ja azkeneko itzultzaile automatikoek proiektu asko hasi ditugu, baina zenbat amaitu ditugu.
Ez ikusten da pixkat kalitate horren evoluzio ere bai nola joan dan denboran zehar. Gero, adibide gixakari zuet, Elia, igual gehien azautzen dena elia.eus, gero erakutsiko izuetena pixkat barrutikane baita, itzultzaile automatikoana, eta gero integrazio adibide batzuk ekarrik izkizuet, bale? Azkenen Eliak errestapi bat eskaintzen du, eta integrazio ezberdinak daitezke horrekin. Adibide gisa, adibidez, webguneak itzultzeko aukera. Hor ikusten da adibidez Orioko webgunea, bale? Orioko udalak euskeraz bakarrik sortzen du edukia, eta Eliaren bitartez, momentuan erabiltzaileak klik eginda itzultzen da formatua mantenduz eduki hori. Beste adibide bat hemen, zientzia.eus, euskeraz lantzen da bakarrik, eta beste 5 hizkuntzetara itzultzen da automatikoki. Gero, webguneaz gain, Eliarrek ere, Elia mugikorretako aplikazioak ere baditu iOS eta Androiderako, eta aplikazio horrek daukan aukera da, edozein tokitan gaudela, testua selekzionatzen dugu mugikorrean, eta lastermarka bat azaltzaigu Elia, eta zuzenean txertatzen digu testu hori aplikazioan itzultzeko. Horrez gain, argazkitatik ere, OCR-atzeko aukera dago, eta testua erauzi, eta itzultzeko aukera aplikazioaren bitartez. Gero beste integrazio adibide batzuk karritut Wikipedian adibidez, txertatu genuen Elia, eta Wikipedian idazten duen edonork, 6 hizkuntzatara itzulia izango du automatikoki edozein artikulu. Gero, .eusekin bai beste egitasmo bat jarri genuen martxan, plugin batzuk atera genitun, adibidez WordPresserako plugina, nolabait euskararen presentzia areagotzeko sareetan, doainik .eus domeinua duten eta euskarara itzuli nahi duten webgunek plugin hori doainik erabiltzeko aukerarekin. Gero beste adibide batzuk dira, lehen itzultzaile profesionalak esan ditugunen, SDL eta WordFast bezalako tresna profesionaletan ere plugina garatu ditugu hor erabilia izateko. Eta gero azkena erakutsiko izueten aste honetan atera deun aplikazio bat, zure ordenagailuan Elia instalatu ahal izateko. Nola, euskaraz jarkoet. Bueno, hau da elia.eus ez, gehienok ezagutzen deun webgunea, eta bertan doainik 100 hitz bitarteko itzultzeko aukera dago aldiro, eta erregistratuta 500 hitz bitartean. Eta gero erakutsiko izuet ordainpeko zerbitzuak edo nolabait logeatuta zaudenen beste aukera batzu dituzu, ez? Dokumentu formatudunak itzultzeko aukera, adibide gisa, gauza da testu kutxan testuak itzultzea, eta bestea dokumentua formatua mantenduz itzuli ahal izatea. Zakarriet adibide gisa IEB-ko programa. Deskargatu ez? Eta non da? Mai gainean. Orduan, dokumentu bat igotztenen, beste gabe hizkuntza aukeratu, euskera kasu honetan, eta itzultzeko emanez, Eliak dauzkan 6 hizkuntza bikotoien artean, kasu honetan gaztelaniara itzulikoet, eta ikusiko zuen bezala, kasu honetan, 209 hitzeko itzulpen bada, eta ja itzulita dago, bale? Deskargatzet, ikusteko. Jatorrizkoa zatera kutsi, baina, azkenen formatuan nola mantentzen duen ikusteko, hemen itzulpena. Gero beste aukera bat, edo orain dela gutxi bat eduna da, glosarioak erabiltzeko aukera, bale? Nolabait, aukera daukazu hiztegi pertsonalizatu bat jartzeko, eta itzulpenak zurera ekarri ahal izateko, zu nahi ezun bezala itzuli ahal izateko hitz bat.
adibide batzuk erakutsiko dizkizuet. Vale. Kasu honetan hemen glosario batzuk ja prestatuta dauzkat, bale? Benikan glosario berriak sortzea dauzkagu inportatu hainbat formatutatik, eta orain desaktibatu indet, orduan itzultzea joten naiz. Ondo? Ez, hemen ikuste zuen bezala adibidez, adibide honetan, gandua ezoiko fenomeno meteorologikoa da gurean. Eta itzultzen du, el gamba es un fenómeno meteorológico poco frecuente. Edo, lehen esan deun adibidea adibidez gauzak horrela, adituek musuko erabiltzea eta aire librean kirolik ez egitea gomendatzen dute. Así los expertos recomiendan usar el beso y no practicar deporte al aire libre. Nolabait gure itzultzaileak oraindikan ez ditu ikusi hitz horiek, orduan aukera daukagu glosarioa jun eta esateko nola itzuli hitz horiek, ez? Hemen nila sartuta dauzkat gandua kalima sartzen dut eta bestea zen, musukoana, eta aktibatzen badet glosarioa, adibide berdina itzultzea juten banaiz. Uste zuen bezala, gandua kalima, la kalima es un fenómeno meteorológico, eta aituek musukoa erabiltzea, usar la mascarilla. Orduan nolabait nik kanpoko ezagutza hori eman diezaioket itzultzaile automatikoari. Eta beste adibide bat politare bai. Bai. Bueno, baina trampa, baina jarritan neukaina glosarioa, desaktibatu ingo berriro. Aho bizi izateak ez du euskaraz hitz egiteko gaitasunarekin zerikusirik, ser aho bizida no tiene que ver con la capacidad, eta gero esaldiaren amaian, alduzun guztia euskara erabiltzeko prest, aho bizi zara, eres un abuelo. Hor ikusten da baita, hitz berdina, ez? Esaldi berdina nola bi modutara itzuli dezaken. Orduan, aktibatzen badet glosarioa, ja sartu dut, nik esan diota aho bizi itzultzeko, ez? Eta kasu honetan hori da, ser aho bizi eta eres un aho bizi. Behintzat, horrela mantentzea lortzen dugu. Eta gero esan dizueten hori, aste honetan bertan martxan jarri deun aplikazio berria, hemen ikusiko zue gorako menuan, eta adibidea hemen. Azkenean zure ordenagailuan instalatu dezakezu Elia, doainik, eta edozein aplikazioetan gaudela, hemen adibidez LibreOfficeen gaude, testu bat Ctrl+C sakatu, irikiko igu Elia aplikazioa, itzuliko igu, eta Ctrl+V sakatuta itzulpena txertatuko dugu. Eta hone balio digu, postan gaudenen, beste edozein aplikazioetan gaudenen, momentuan itzuli alizateko webgunera jun beharri gabe. Bale, oraingoz Windows eta Linuxerako aplikazioak ateitegu. Bueno, adibidetara bueltatzen, lehen jarri zueten hau, da itzulpen tresna profesional bat, hau da SDL, eta hau da gure itzultzaiek nola erabiltzen duten itzulpen automatikoa. Lehendikan jatorrizko esaldiak hemen daude ezkerreko zutabean, eta lehendikan itzulita badaude, itzulpen memoriatikan ekartzen die, eta itzulpen memorian ez dagoen kasuan, Elia erabiltzen du, eta behintzat itzuli alizateko testu bat edukitzen dute. Eta, bueno, hau ekarri zuet beste adibide polit bat, esango dugu. Consumer.eus aldizkariak Elia integratuta dauka, eta baina gutxi hemen baja por reglas dolorosas, itzulizan arau mingarriengatik jeitsi. Hemen ikusten da bezala, ez? Azkenen esaldi titular bat da, eta testu ingurua falta zaio, eta motzegia da ondo itzuli alizateko. Baina honekin pixkat esan nahi detena da, gaur egungo itzultzailean neuronalak oso kalitate ona ematen dutela, baina posteditatu inbar dela, eduki hori. Eta segun nun publikatu behar deun, garrantzitsua dela, itzultzaile profesional batek hori behidatzea. Vale. Hau pixkat Eliarekin, eta bain erakutsiko izuetena da aditu, vale? Hizketa ezagutzailea. Adituk eskaintzen duna da, azpititulu edo transkripzio automatikoak egiteko aukera, eta gero edizio interfaze bat dauzka bertan editatu alizateko
momentuan. Azpititulu horiek ere automatikoki itzultzeko aukera dago, Elian bitartez, orduan 6 hizkuntza bikote 6 hizkuntza horien artean, eta zuzeneko transkripzioa egiteko aukera ere badago bertatik. Eta, bueno, honek ere erreztapi badauka eta integratu daiteke bezeroaren aplikazioetan. Orduan API hori erabilita. Lehen bezala pixkat adibide batzuk ekarrita, aditu plataforma hoen erakutsiko dizuet, baino adibidez hemen daukau Antxeta Irratia, behaien podcastak transkribatu dituzte automatikoki, gero nola transkribatzerako garaian denbora markak ematen dizkigun, hitz egiten nahi dan modun, markatzen nun dijoan irakurtzen, nun dijoan esaten. Beste adibide bat hemen, hau zuzenekoaren adibide bat, da, YouTubeen dago, Usurbilen nintzen solasaldi baten, eta hau adibidez editatu gabe dago, zuzenekoa izan zana. Eta gero hemen ikustezue udal batzar bat, webgunean dago hau, demo batzuk, nola transkribatzen dituen adibideak. Bueno, aditun sartuta hemen daukat aukera lehendikan transkribatu dituten bideoak ikusteko, zenbat kreditu daukaten ikusteko, doainik probatzeko aukera ere badago. Transkribatzeko hontan aukera daukat nire gailuko fitxategi bat igotzeko, esteka, YouTubeko edo beste dozein bideo bat aukeratzeko, mikrofonetik grabatutakoa transkribatzeko edo zuzenekoa egiteko. Oain ez dut igoko bat, baina hemen adibide gisa igotako bat ikusiko dugu. Informatikari Euskaldunen bilkura 2015ko bideo bada. Eta YouTubetik anesteka bidez igo, eta hemen ikusten dugun, nola dijoan esaldiz esaldi transkribatutakoa erakusten. Informatikari Euskaldunen 10. bilkura egingo dugu, azaroaren 12an. Gai nagusia, robotika. Beti bezala oso gai interesgarri. Bilduko gara Antxe, erroboten inguruan hitz egitera, eta... Adibidez, hor, erroboten ez du ulertu, erronken jarri du. Orduan nik etortzaukat honea. Erroboten inguruan hitz egitera, eta 10. edizioa denez, izen ez genuen jarri. Erroboten jarri, eta ikusingo nuke nola aldatu duen, bale? Bilduko gara Antxe, erroboten inguruan hitz egitera, eta 10. Eta, bueno, aplikazioak hainbat aukera eskaitze ditu azpititulu hauek editatzeko, hemen ez, denboran arabera hemen, hau da, characters per second, zenbateko luzera izan behar duten azpititulu hauek, denbora marka hauek, ze segundutatik hasten den noiz arte dijoan, hau dena automatikoki zuzentzeko aukera dago, adibidez, nahi dut, 37 karaktereko luzera izatea. Eta automatikoki txukunketa bat indit, eta bueno, aldatzen dit momentuan. Eta gero, beran ez da ikusten, baina uin marka hauekin ebai ikusten noa, eta hemen esaldiak mugitzea dauzkat, laburtu, bueno, dena editatu, eta behin ja prest daukatenen, aukera ematen du gorde, eta azpititulu formatua SRT-ak deskargatzeko, gero YouTubeen jartzeko edo zein tokitan. Bale. Eta pixka bat hau da erakutsi nahi nizuena. Eliat ezagit denboraz nola noan, baina, izango litzateke galdera igualdin badago. Hoi da, dena argi dago, baina... Bat?
Bale, eskerrik asko aurkezpena gaitzin di galdera bat. Hor erakutsi duzu konsumerreko adibidea, esan duzu kontestu barik, itzulpena ezebala ondo egin edo dana dalako, ezta? Hori hizkuntza bikote guztiekin gertatzen da edo euskararen kasu berezia da edo Euskerarekin gehiago nabarmentzen dira olako akatsak, ze adibidez, katalana eta gallego adibidez gaztelaniatik, gertugo dauden hizkuntzetan hobeto egiten du, baina bai, igual euskeran gehiago nabarmentzen dira olako akatsak. Azkenen kasu hortan titularrak bai beste modu batera jartzen dira eta hitz gutxi dira bai lau igual ondo itzuli ahal izateko. Eske kuriosidadea sortu jata, ze ni azken aldizan proba bat egiten ari naiz, ez dakit hartu duzuen inoiz jogiti infusio bat. Baina jogiti infusioen bukaerako kartoitxo horretan esaldi batzu datuz inglesez oso motivazionalak, ezta? Eta ari naiz inglesezko esaldi horiek itzuli.eusetik pasatzen eta txiokatzen. Eta oso emaitza onak ematen ditu, adibidez. Eta oso esaldi laburrak diranez, horra itxik nahi neban hori jakitea. Haue bai pixka da guk korpusetatik entrenatuta dago, batzutan asmatuko, beste batutan ez, lehen bezala hitz berdina igual testuinguru ezberdinetan ondo itzultzen du, beste batutan ez, pixkat magia hor dago. Probatu ingo, eta mendik aurrera... Glosarioekin probatu igual. Ez. Pasatuko itzuli eusetik, elia eusetik, eta biak txiokatuko ditu, eta abertzen mateun, ez? Ea ze maitzen baten daben. Eskerrik asko. Hoi da. Hoi da pixkate baita entrenatzeko erabilidean datu horietatik. Datu horietan audio oso garbia baldin bazan, hori ikasi du. Azkenen nola baita eman beharko zaizkio, mota hortako grabazioak hori hobeto egin ahal izateko. Azkenen hoi da. Nondik ikasten duen hori da erakusten diguna. Azkenen. Bai, kaixo, galdera pixka teknikoa, itzultzaile automatikora itzuliz. Aipatu duzu orain eskuragarri utzi duzuela eramangarrietarako edo ordenagailuetarako itzultzailea, mugikorretan ere badago. Hor, nola egiten duzue labur azaldu daiteke? Bai. Ze pentsatzen dut hor, sare neuronala nolabait murriztu beharko duzuela, ez? Sare neuronala beti online dago, webunean dago. Osa, API bidez egiten daudeia. Bai, mugikorretatik, bai egala ikerketa proiektu batzutan hori egiten, modelo distilatuak edo mugikorretan instalatu alizatekoak, baina oraindikan ez da modu horretara. Azkenen esan deunalen GPU-ak behar ditugu hori martxan jartzeko, eta posible da CPU-an ere jartzea, baina denbora gehiago behar du eta kalitatea ez da orduan pixkat. Oraingoz online. Bale, mila esker. Aipatu duzun Orioko udaleko adibide hori, berehalako itzulpena da, ero... Orioko udalaren kasuan, bai. Momentuan egindako itzulpena da. Erabiltzaileak klik egiten duen momentuan itzultzen da, bai. Vale, eta lehen aipatu duzu 100 karaktere ero 500-ekuak, ez? Hori dala limitea doako zerbitzu. Hoi webunean, elia.eusen, bai. Vale, hortik gorakoak ere berehalakoak dira? Hau da, kontratatzen baldin badozu elia.eus berehala ematen dizu, ala denbora tarte bat itxeatun behar dozu, ez? Ez, berehala ematen du. Elia.eusen ez eta aipatu, baina aukera ezberdina daude. Txartel bidez dokumentu bat itzuli, txartelarekin ordaindu eta deskargatu daiteke, edo kontratatu daiteke mugari gabe itzuli ahal izateko, baina hoxe, momentuan itzultzen du. Edo API-a integratzen baduzu Orioko udalaren kasuan, momentuan itzultzen du. Bai, ni horretaz nebien. API bat erabiltzen baldin baduzu berehalakoa da. Bai. Beste gauz bada, consumer.eusen integratuta dago, baina datu basean gorreta daude itzulpenak. Horrek eskaintze izuna da editatu ahal izatea. Bai. Bestea da. Bale, eskerrik asko. Bai. Listo? Eskerrik asko.
Bueno, bakaixo, galder naiz, ez naiz informatikaria, baina nire izena agertzen da gaur zekitzen bat aldiz, baina hau da benetan egingo duen aurkezpen bakarra, bai, besteetan dago laguntzaile edo. Aurkeztuko dizuena da ORES sistema, Euskarazko Wikipedian txertatu duguna, eta nahiko, bueno, aitzindari garenak honetan, beste Wikipediatan ez duzu ikusiko. Eta, bueno, ideia da, inteligentzia artifiziala erabiltzea artikuluen kalitatea iragartzeko. Artikuluek eduki dezaketen kalitatea zein den iragartzeko. Lehenengo gauza edo da, galdetu behar diguna gure buruari da, zergatik neurtu kalitatea. Zertarako interesatzen zaigu kalitatea neurtzea artikulu batean. Bueno, planteatu genuenean kalitatea neurtzea da arrazoi bategatik, eta da, bueno, beste hizkuntza handi batzuetan esku asko dituzte, ez dira infinitoak, baina esku asko dituzte, baina euskarazkoan gutxiago gara, eta orduan esfortzuak non egin ere neurtu behar dugu, eta horretarako jakin behar dugu zer dagoen okerrago edo zer dagoen hobeto. Eta gero, bueno, Eusko Jaurlaritzarekin Wikilarien elkarteak dauka akordio bat, artikulu zehatz batzuk, hezkuntzan erabiltzen direnak hobetzeko, eta karo, esaten badiogu Eusko Jaurlaritzari, artikulu hauen kalitatea hobetuko dugu, neurgailu bat beharko dugu, esateko neurtu dugu eta hobetu du kalitatea, ze bestela pixkat abstrakto geratzen da ere, ez? Nola esan hori. Gure helburua jarri genuena zen, hezkuntza programa ditugu 2000 bat artikulu, eta horien kalitatea gutxienez nahiko bat izatea jarri genuenean, baina, bueno, gero ikusiko zuen nahiko egia zen ikasle behar dutena baino gehiago dela. Arazoa da nola neurtu artikulu baten kalitatea, bai? Eta hau da oso galdera konplexua eta erantzun definitiborik ere ez dagoena, bai? Zergatik, kalitatea giza kontzeptu bat delako. Makina bati berdin dio, bai? Ez du benetan ikasten, ez? Lehen esan da, memorizatzen du, baina ez du benetan ikasten. Orduan, kalitatea zerren kalitateko edo zer, gizakiok nahiko ondo definitu dezakegu, baina makina bati agian kostatu zaio gehiago. Kalitatea ez da luzera, bai? Ze hori izan liteke modu bat. Eta hasieran hasi ginenean proiektuan esaten genuen, bueno, 5.000 baitetik gora. Bueno, izan daitezke 5.000 bait guztiz katastrofiko, edo izan daitezke 5.000 bait eta bikainak izatea, bai? Artikulu bat luzea izateak ez du esan nahi hobea denik, esan nahi duena da luzeagoa dela, punto. Eta bestela esan da ere, objetiboki, Europar Batasunari buruzko artikulua luzeagoa izan beharko luke, Antiguo auzoari buruzkoa baino, bai? Gauza gehiago daudelako kontatzeko, ez Antiguok ez duelako merezi, eta gauza gehiago eta orduan errezagoa da, orduan kalitatea ere ezin da horrela neurtu. Baina badirudi egiturak badoela garrantzi bat, artikuluaren egiturak. Artikulu bat egituratua dagoenean, badirudi kalitate hobea daukala, bai? Edo gutxienez pista bat ematen digu horren inguruan. Orduan guk egin izan duguna, Wikilariok askotan da, eskuz baloratu kalitatea. Zertarako, artikulu bat kalitatezko izateko, eta Wikipedian baditugu horrelako irizpide batzuk, ez? Nabarmen izateko, portadara iristeko eta bar, eta portadara iristen direna, luzera minimo bat izan behar dute, guzti random, bai, baina Euskarazko Wikipedian jarri dugu gutxienez 25.000 bait, baina beste bat izan liteke. De hecho, portadara itxi den gehienak gutxienez 50.000 dituzte, baina 25.000 jarri genuen hor. Idazkera, ortografia zein gramatika egokia izan behar dute. Ikuspegi neutral bat mantendu behar dute gaiarekiko, hori da jarri duguna, ezin dira izan pasionalak, bai? Entziklopediak izan behar dira neutralak, hori beste eztabaidan izan dute, neutraltasuna zer den, baina hala izan behar du, egituratua eta itxura garbia izan behar du, ez da mordoio bat, eta pixkat atalka edo dagoena, Wikipediako barne elementuak izan behar ditu, loturak, irudiak, aipuak, taulak, horrelako gauzak, eta egiaztagarria izan behar du, eta horrek esan nahi du, erreferentzia zornitua egon behar duela. Eta referentzia zornituak ez du esan nahi egiaztagarria denik, eta horren ikusiko dugu. Bueno, hauetako batzuk makina batek ikas ditzake. Eta beste batzuk ez, esango nuke batzuk momentuz ez, eta beste batzuk agian inoiz ez, bai? Inoiz gehiagi izatea da, baina igual gu bizi garen bitartean, igual ez, ikusiko dugu. Eta horretarako jaio zen ORES, hau da Wikimedia Fundazioko talde batek garatutakoa, Objective Revision Evaluation Service, esan nahi du. Eta,
Igual grazia gehien daukana hor da objektif, ikusiko dugu ber zer den objektif hori, baina bueno, revision evaluation service egiten du. Nola kalkulatzen du kalitatea? Nola egiten du kalitate bat kalkulatzeko? Bueno, lehenengo eskuz irakatsi behar zaio, bai? Ikasketa automatiko bat dauka, baina horretarako ematen dizkiguna da 600 bat artikulu eman zizkigun, tamaina ezberdinetakoak, eta hor egin zutena, informatikarien artean nagoenez, teknikoki egin zuena zen artikuloen luzeraen arabera pertzentil batzuk egin, eta pertzentil horietako bakoitzeko 100 bat artikulu eman zituen, baloratzeko laburrak, ertainak, luzeak, luzeenak eta nolakoak diren. Bigarren egiten du ikasketa bat, guri artikulu hori ematen digu, eta guk nota bat jarri diogu. Nota hori da ingelesen eskala jarraituta, gutxiegi gutxi, C, B, A, eta bikain, bai? A plus izango litzatekena izartxo bat jartzen dioguna, baina horiek izango lirateke notak. Eta nota hori jarri diogu modu guztiz subjektibo batean. Esaten dugu, bueno, badirudi, ez? Edo gu jarri ditugun arauekin badirudi hau nahikoa dela, edo hau ondo dagoela, edo bai, lehen esan ditudan arau horiekin. Eta orduan, programak pasatzen ditu pare bat egun ikasten, zer dute komunean eta zer ez duten komunean, guk esan dioguna bikainak direna edo oso onak direnak, eta ebaluatzen du horrekin gainontzeko Wikipediako artikulu guztiak. Eta azkenik egiten duena da predikzio bat, eta predikzio hori da edo ezein artikulua sortzen edo hobetzen dugunean, esaten digu berak dakienaren arabera ze itxura daukan, bai? Itxura dauka ona izateko edo itxura dauka txarra izateko. Beraz, zer ezin du egin? Luzera minimo izatea baloratu dezake oso ondo, hori nahiko gauza sinplea da. Idazkera eta ortografia baloratu ditzake, baina gramatikan momentuz ez, edo asko kostatuko litzaioke. Hemen batzuk agian horren inguruan badakit daudela ikerketak, baina bada gauza bat konplexua dena. Zatut, idazkera baloratu dezake, adibidez, baloratu dezakelako esaldien luzera. Horrelako gauzak neurtzen ditu. Esaldi oso luzeak penalizatzen ditu, eta horrelakoak. Eta ortografia neurtu dezake, baina ez dugu egiten, ze bazegoen aukera junespelekin sartzeko, baina ez du egiten ze Euskarazko Wikipedian badaukago ohitura idazteko gauza oso atzerritarren inguruan, idatzi ezakezu, ezakit, Koreako banda baten inguruan, eta Koreako banda horrek defektuz izango ditu 200 bat akats ortografiko, azpimarratuta junespelek, ez direnak akats ortografiko, baizik eta beste hizkuntza bateko hitzak direla, eta orduan horrek penalizatuko luke. Baina berez posible da. Ikuspegi neutrala mantentzea ezin du inola ere baloratu, eta hori agian da gizakiok bakarrik egin dezakegun zerbait, bai, baloratzea. Norbaitek urritzen bazaio modu bat hori egiteko, kristonideik izango litzateke, baina, bueno, ni nahiago neutraltasuna gizaki ustea. Egitura eta itxura garbia bai egin dezake, Wikipediako barne elementuak, loturak, irudiak, aipok eta taulak egotea bai, eta referentzia zornitua baloratu dezake, baina referentzia horiek egiaztagarriak diren edo ez du baloratzen. Eta hor badago kritika bat, egin zaiona beste Wikipedia batzuekin, eta da nola ponderatu ea referentzia bibliografiko bat ona edo txarra den. Eta gian hor begiratu behar du, ISBN bat baldin badauka itxura hobea izango du, ez baldin badauka baino, edo doi bat baldin badauka prestigiozko aldizkari batekoa edo ez, edo horrelakoa. Baina hori ere konplexua da momentu honetan neurtzeko. Orduan batzuk neurtu ditzake eta beste batzuk ez. Ezin du ikasleen lana ebaluatu, eta hau da hasieran agertu den sesgoena, ez? Ikasleekin ari garenean, ikaslei bai autoebaluatu aldie. Hau da, zuek zauden artikulu bat egiten begiratu zakezu eta pixkat eskaz geratu da, eta zer geratu da eskaz? Referentzia gehiago sartzen baituzu hobetuko du, edo hau atalka banatzen baduzu hobetuko du, eta orduan lagundu aldizu hobeto idazten. Baina iristen da ikaslea eta bapatan ikusten goian 5,9, eta zen goia ez dut aprobatuko aurten, ez da hori, ez da zure nota, bai? Eta, bueno, hori arrisku bat da ere horrelako sistemena, ez? Guk ematen diogu eta, jarri oso nota automatikoki ikaslei. Ba ez, agian artikula oso ondo dago, baina laburragoa delako gaia, edo agian oso ondo dago, baina ez dago de referentzia nahiko gai horren inguruan, baina ondo aurkeztu ditu, orduan, bueno, hori jada irakasleen lana, ez da desagertuko hain azkar agian, ez? Eta ebaluazioarena. Baina, bueno, lehen ikusi dut baian bairena, eta hor dago ere, ez? Autoebaluazio kontzeptu batzuk interesgarriak dira. Baina, bueno, sakoneko gauza batzuk egiten laguntzen dio, eta probatu duguna ikasleekin aritu garenean, hemen, da askotan gordetzen dutela, oso pozio de artikularekin gordetzen dute, eta ematen dien notaz ez dute, igual hobetu daiteke zertan hobetu dezaket. Eta orduan da, refleksio egiten duzunean, irudi bat gehiago,
edo hemen erreferentzia bat falta zaio, edo atalo pixkatu betzen baduzu, eta horrek ere lagundu aldizuzuk ulertzen zergatik testu bat ona den edo txarra den. Adibide bat egingo dugu, honek funtzionatzen badu. Bueno, txipen eskazia globala gaia hartuta, euskarazko Wikipedian artikulua sortuko dugu, eta hau da gaztelaniazko testuaren itzulpena, aldi berean ingelesezko testuaren itzulpena zena, Eliarekin egin nuen, Elia integratuta daukagunez bereakin egin nuen. Orokorrean esan barut oso ondo egin zuela, baina bat zeudela hitz batzuk ez zituena konartzen eta konturatu nintzen, karo, gaztelaniaz ere zegoela oso ondo itzulita. Beti txiste egin behar den bat, oblea semikonduktora, gaieta erdi gidaria, evidentea da ezetz, bai? Baina, kostatu ditzaidan ere jakitea euskeraz nola esan, eta azkenean txiperdieroa erabili nuen, eta punto, bai? Bale, orduan, guazen hartzera testu hau, bai? Ikusten duzu, hemen dagoela testu bat, eta guazen sortzera artikulua. Bale, bueno, nik basikoki itxasiko dute testua. Berdin dira, anonimoki. Vale, eta hemen ikusten zuela, ematen digula nota bat. Esaten du, bueno, badiru testu nahiko daukala, 4,5 bat jarriko dizut, baina ala ere C bat, bai? Bueno, nahikoa da. Eta esan behar duen hau egin nuenean, zenuen ez dut ez aprobatuko, ze gertatzen den, eta ez dut probatu, orduan, pentsatzen pixka bajoago izango zuela, baina, bueno, 4,5 segurazki testua luzetxoa delako eta parrafoak badituelako, bale? Hemen daukat testu honen bertsio bat, pizkatxo bat hobea, eta pizkatxo bat hobea zan nahi duia atalak dituela berizita, bai? Hemen ez ditu. Orduan, guazen begiratzera zer gertatzen den nik hau hemen aldatzen badut, testu bat besterengatik, gogoratu 4,51 zela, eta orain berdina emango du hemen, baina berritzen badut, bai? Ikusten zuen, nola, soilik testua egituratzea, oza, titulua jartzeak ja 4,83, bai? Hobetu du 0,4 puntu. Badaukat ere, pizkatxo bat hobea, izango litzateke testu berdina, baina irudiak gehituta. Bi irudia gehituta. Orduan, hemen egingo dut, bigarren proba bat. Eta bueno, berdin, bai? Ez du gehiegi baloratu. Interesgarria da jakitea zer baloratzen duen hobeto eta zer ez. Eta azkenik izango litzateke ja testu berdina, baina loturak, erreferentzia bibliografikoak eta guzti hori sartuta. Eta egingo dut hemen. Eta gordeko dut. Hau da, kanpo loturak sartu ditu delako eta spamak egiteko. Eta orduan ja, hemen emango diot berritzeko. Eta, bai, B7,38. Orduan ikusten zuen testu berberak, ez dela testuaren kontua, baizik eta testuaren egiturak eta dela orgakoa. Eta hemen ematen badiogu, ikusiko dugu JSON bat, ematen digu, eta esaten diguna da, bueno, modelo bat dauka, hau da errebisioa, ikusten ari dena, apiko errebisioa, artikuluaren errebisio hori neurtzen ari dela, bere predikzioa da B, ze hori da probabilitate handiena daukana, baina izan liteke, hau da, dago 1,39an ziur B dela, baina izan liteke 1,13an ziurtasuna C mailakoa dela, eta ia oso gutxigatik begira, 1,18 artikulu ona dela, bai? Hor oso ongitik oso ongira dagoen tarte horretan, eta ziur naiz, hemen pare bat gauza gehiago jarrita, artikulua izango lukela beste hori, bai? Orduan, balio aldizu ikusteko, non zauden, hau apia da, eta apitik ere tiratu daiteke, norbaitek interesa badauka horrelakoak, bilaketak egin daitezke, eta norbaitek nahi badu ere, jakin nola funtzionatzen duen ingenieria inbertsoa eginez, badauka aukera apitik ere horrelako gauzak egiteko.
guri balio diguna horri da neurketen emaitza batzuk emateko, bai? Eusko Jaurlaritzari dirua ematen digunez, basateko bukaeran, hau da hobetu dena. Orduan hasi ginen 2018an neurtzen, ekainean, eta 2000 artikulu neurtu genituen, gure helburu diren 2000 artikuluak, horietako batzuk sortu gabe zeuden, baina ikusten zuen hemen kalitatea, bai? Zirriborroa, hasi, C, B, ona eta nabarmen, joan ginen hobetzen, eta hemen ikusten duzue okertu genuela, momentu batean, eta hau komentatu nahi nuen, ze hasieran eman zizkiguten 200 artikulu ebaluatzeko, Wikimediatik, eta 200 artikulu horiekin konturatu ginen C oso esparru motza zela. Hau da, berehala pasatzen zinen suspensotik ongira, bai? Nahikotik gehiegi pasa gabe. Eta horren arrazoia zen, guk euskarazko Wikipedia ditugu artikulu pila direla Frantziako udalerriak, ze 34.000 udalerri daude Frantzian, eta guztiak dira oso antzekoak. Orduan, eman zigun tartean, eman zizkigun artikuluetan asko ziren artikulu berdina, izen ezberdinekin. Eta orduan oso kondizionatuta zegoen artikuluaren egitura horregatik. Orduan eskatu genuena zen, emaizkiguzu beste 200 ez direnak Frantziako udalerri, bai? Eta ebaluatuko dugu horren arabera. Eta horrek egin zuen pixka kalitate aldatzea, baina C kopurua gero zabaltzea, bai? Eta bueno, hortik aurrera joan gara, eta gaur hor da eguna, artikuluen ehuneko 40 betik gora dagoena. Baloratzen dugu ikasleentzat hemendik gora, DBH-ko ikasle batentzat hemendik gora ja artikulu nahikoa dela, ze erakutsi digu eurei hau da artikulu nahiko bat, ez dute, gehiegi da, orduan baloratzen dugu hortik dela. Eta hori izango litzateke hori zena. Bueno, eskerrik asko, Galder. Eskerrik asko, Galder. Galdera badaukat, sailkatzaile hori, dala azken batean mailakatze bat egiten du. Pentsatu duzue ezaugarrien arabera egitea sailkapen hori, alegia. Momentu batean planteatzea egitura ze maila dauka, euskera maila zenbaterainokoa da, aukera modun diote, nolabait artikuluari osotasunean maila bat eman ordez, artikuluaren ezaugarrien arabera egitea hori. Eta horrez dut esan nahi ezaugarri asko kontuan hartzea, baizik eta igual ezaugarri nabarmenenak. Adibidez, egiturarena zuk zeuk esan duzu, seguruna hor ematen duen sailkapen horretan egitura dela ezaugarririk nabarmenena edo pixu handien duena, ezta? Eta hau zergatik diot, ze seguru asko sistema hobetzeko aukera bat izan daiteke ikasketarako artikulu gehiago erabiltzea. Eta ez dakit beste hizkuntzetan egitura asko aldatzen den euskarazko Wikipediatik, seguruna, ez? Orduan, baleude beste hizkuntzetan ere egitura sailkatuta, nolabait esan, egitura honeko artikuluen bilduma balego, beste hizkuntzetarako indan sailkatze hori ere baliagarria izan zitekeen euskarazko egiturare hobeto baloratzeko. Hori aukera moduan. Eta gero, bai iruditzen zaidala interesgarria, eta hau iruditzen zaite proiektu oso interesgarria dela, euskararen mailaren nolabaite sailkatzea. Eta hori eginkizun dagoen kontu bada, edo egiten ari den kontu bada, eta iruditzen zait Wikipediarako ez ezik beste ingurune batzuetan ere, eta ikusi dugu, euskara ikasten ari diren ikaslei begira ere oso interesgarria izan daitekela. Beraz, iruditzen zait potentziala handia egon daitekela bide hori hartuta, baina edozein kasutan egiten duzuen lanagatik zorionak. Lehenengoari, egia zan, hau garatu dute estatu batuetan batzuek, eta teorian Wikipedia guztientzako baliagarri, baina oso gutxi gara adoptatu dugunak eta hor agertzea, bai? Beste Wikipedia batzuek badute, baina pixka sekretuago, barne mailakoa. Ez dakit posible den hizkuntza batetik bestera ikastea edo instantzia ezberdinak diren. Egia zan, ez dakit ez da posible den. Hau, ores.wikimedia.org hor dago, eta dago kode guztia ere, eta agian horrelako gauza posible dira. Susmoa dut ala ere, hizkuntza batetik bestera erabili daitezkeen estandarrak bai diren pixkat ezberdinak, bestela esan da. Euskarazko Wikipedian, artikulu nabarmentzat dugun zerbait, agian ingeleseko Wikipedian zer dute, ez falta zaio pixka bat,
bai? Agian hor kutsatu daitekela batetik bestera. Interesgarria izango litzateke hori, ez? Egiturazko gauza direnak egiturazkoak dira, baina gerta liteke hori, trebatzen baduzu ingelesezko korpusarekin, egote hizkuntza batzuk inoiz ez duten artikulu bat nabarmen. Orduan horregatik uste dut hizkuntzaka egiten dutela hau. Badakit ere badagoela beste gauza bat, eta hau hitz egin duenean tipoarekin, Aaron Halfaker deitzen da, hau egin zuena, eta esaten ziana, hizkuntza bakoitzean esaldien luzera ere ezberdina dela. Eta horrek ere baldintzatzen duela, parrafoen luzera eta horrelako gauzak. Orduan, egon daitezke hor gauza batzuk, eskapatzen zaizkidanak, baina ikertzeko, ikertu behar direla. Hizkuntzaren mailarena da zerbait, komentatu duguna beste batzuetan, ez da gomendi, baina kepa egongo balitz, keparekin asko komentatu dut hau, ez? Eta egon zen ere saiakera bat, atzeko zerbait planteatzeko Txikipediarako, ez? Ea esaldiak ulergarriagoak diren, eta horrelakoak. Ez dakit dauden eredu bat erantzun osoa eman aldiguna, ez? Horregatik daudelako artikulu bat, igual anglizismo asko dituena, edo motzagoak, eta hori, eta saiatu ginen berez eskatu genuen, Junespel sartzeko, eta baloratzeko hizkuntza aberastasuna, hitz ezberdin asko erabiltzen ditu, edo horrelako zerbait ez dakit nola baloratu, baina praktikan oso zaila zen ere ados jartzea, zer dagoen ondo, zer ez, edo kontestu batzuetan, adibidez, sinonimo asko erabiltzea okerra da. Igual termino konkretu hau da, eta 200 aldiz erabili behar zu artikulan, ez dagoelako, beste terminoa, sinonimoa ez delagoelako. Orduan, zaila zen hor ematea erantzun bat, baina, en todo caso, da ikertzeko oso interesgarria den gauza bat, eta hemen inkluso ez, informatika fakultatean norbaitek ikertu dezakena, eta da, bueno, zer da itxuraz hobea. Eta hori, bai, guztiz agnostikoa da hizkuntzarekiko sistema, bai. Ikasle batzuei esaten diegu, gehitzen baduzu beste parrafo bat non jartzen duen loren ipsun nota hobeagoa izango duzu, bai. Ez daki zer ari zaren idazten, eta hori ere, bueno, pixka bat, hori. Ez daki dana da hori garatzen ari diren gehiago, horrelakoak, ze orain batez ere, ore sistema hau erabiltzen da ere oso gauza zehatzerako, eta da vandalismoa detektatzeko. Oso ona da detektatzen norbaitek egin horren aldaketa bat txarrera apropos egin duen. Horretan oso ona da. Eta orduan gehiago daude zentratuta horretan artikuluen kalitate orokorran baino, momentu honetan. Beste bat zegoen hortik baina. Xabierrek hain ondo galdetu du, baina ondoko galdera guztiak ere isildu diala. Okurritzait galder, artikulu baten kalitatea neurtzeko beste irizpide bat izan daitekela, zenbat erabiltzailek egin dituzten ekarpenak. Zure kasuan bakarrak, baina persona bakarrak idatziako artikulua oso ona izan daiteke, baina berez Wikipedia elkarlana da, ezta? Eta zenbat eta jende gehiagon eskutatik pasatzen den artikulua, bai? Hobetzen jungo da. Arazo bat horrekin, eta daude artikulu batzuk polemikoagoak izateagatik gehiagotan editatzen direna, bai? Eta ez du zertan horrek esan nahi hobea denik. Orduan horra ere, baina interesgarria da jakite, zenbat editore, aldaketa asko egin dituzten zenbat editore pasa diren hortik adibidez, horrelako gozo. Nun dagon muga, baina, hor egongo da, hori da, gorako bat egongo da, eta maila batetik aurrera jeisten jungo da, baina, nik uste, editore bakarrak egindakoa baino, 10 editoren eskutatik pasaba da artikulua, eguneratuago egongo dela, seguru. Eskerrik asko. Martin Azpillaga dago orain, ez? Ez baina aktualizain dut eta
Eguerdion, lehenik da bain eskerrik asko antolatzaileei inbitatzeatikan, eta baita ere nahi, azaltzeatikan. Gaur, programazio hizkuntza berri bat nahi dizuet erakutsi. M izena du. Baina hasi horretik, aurko espen azkarra nire buruz, Martin naiz, urte askotako, informatikaria, matematikari ere bai, asko gustatzen programatzea, eta ez zait iruditzen inoiz gerauko naizenik. Normalian software proiektuak iteitu nire denbora librean, eta software azke bezala jotzea ditut gilabea. Hemen ekarrituta adibide batzuk, aspaldi non idazkera matematikoa azkar digitalizatzeko sistema bat, latexentzako, azkena bot bat indet, blockchaineko estrategia joku baten jolastunan ere partez, da NFT-ek iraztituna, baina martxan honga. Baina gaur, erdiko eta zitzein behar dugu. Hemen, programazio hizkuntza bat jokuak garatzeko. Eta informatikai esplikatzi detenean beti galdetzie. Zeatikan Martin beste hizkuntza bat, ez alda nahiko dazkaunakin ja, ez? Eta galdera oso ona da. Eta pixka pentsatzen jarrita, nik uste hor badaudela bi arrazoi gizartea bultzatzeioena hizkuntza berriak asmatzea. Eta historian ikusi leko, beitu. Hemen, jarri ditut historian egon dien hizkuntza importantetako batzuk, asko falta dira, baina gehienak ezautuko dituzue. Plan kalkuli bat ezain beste, baina nire ustez garrantzitsuenetakoa da. Bigarren mundu gerran sortu zen, Alemanian, bombarda intzituzten ordenadoriak, eskapa intzan Suiza batekin, apasionantia da historia, baina ez dut importantiena dela lehena izan zalako. Eta orduan sortu dian danak, nahiz eta itxuraz desberdinak izan, teorikoak dana berdinak dialako, ez dano daki uturin osoa diala, eta azkenian esan nahi dutena Pythonen itiak dana, JavaScripten itiak azten, edo plan kalkulen, ez? Orduan, zeatikan gizartiak ez dudana programazio hizkuntza batenin, zeatikan sortu dira eta erabiltzeia beste hizkuntza danak. Eta nik uste arrazoietako badala, domeinu batzutako aproposo erakutsi diala hizkuntza batzuk. Weba JavaScripten itede, badimen artifizialan parte asko Pythonen itea, robot bat zen iti okurritza dugu lehengo bezala. Orduan nire hizkuntza diseinatzeko orduan, nahi nun erabaki domeinua eta aukera nun bideojokoak garatzeko izango zela. Irutza ditelako, domeinu honetan guandikan ez da hola hizkuntzaikan hortan espezializaudanik. Eta bigarren arrazoia, hizkuntza sortzean ebilo detena, da evoluzioatziak hizkuntza bea kostu handia dakala. Ez C++ ikusi besteik ez dago. Urtero, feature berriak atatzen dituzte, bai oso interesantiak, baina horrekiten bakarra da geruta zailo izatea, C++en produktibo izaten ailatzia ikastia C++, ez? Da behin jakindakoan, hainbeste modu daude gauzak iteko, C++ dakilenen artean ez diala entenditzen batzuk. O Pythonen kasuan, bigarrengo evoluzio, berziotik hirugarrenea pasazanean sortu dian problema danak, retrokompatibilitate moztuzulako hizkuntza txukuntzeko helburuakin. Baina, klaro, hori daka hizkuntzan evoluzioak ez beti ezin dezula moztu lehenokoak, gehitu bakarrekin lehikezu. Eta orduan, komplikatzen jotea normalean. Eta ni nahi baldin bat hizkuntza simple bat sortu, ikasteko erresa, ulertzeko erresa, minimalista dana, aukera bakarrenakan zerotik hastia, hizkuntza berri bat. Eta orduan, bi pilar hauetan, nahi dut oinarritu, gaurko hitzaldia. Zeatik handan, joku antzako aproposa, eta ze esan nahi duten minimalistat danak. Joku antzako aproposa izateko pixkatu lertu nahi dut, nola itean jokuak gaur egun. Hemen jarri ditut, joku motore ezagunenak, gehien erabiltzenak gaur egun, gratuitua dialako, nahiz eta irekia dan bakarra godot izan. Eta hau edia herramienta oso elaborauta daudenak, laguntza izuena asko, artistan eta programadorian lanak juntau eta jokuak egiteko. Eta orduan nire hizkuntzak iteuna da aprobetxau ekosistema hau. Ez da alternatiba bezala presentatzen, baizik eta gehigarri bat. Orduan, zuk nire hizkuntzan M fitxero bat sortzezu, eta konpiladoria egiteuna da, kodigoa generau zure motoria ibiltzen ari zeaneako. Horrealekin nahi bazea C++eko kodigoa generatzeu, Unityko proiektu baten baldin mazaude C#eko kodigoa, eta kodotentzako GDScript formatuan. Eta hemen bi ezaugarri nahi ditu resaltau, azteko optin, nahi bazu erabiltzezun bat dela. Ez daude lotuta proiektua hemen inberdezula hemen hasi zehalako. Nahi bazu parte batzuk inkluso C# itiazkazu, eta beste batzuk hemen, eta bilak nahaztu eta bilena artianin. Eta hori oso garrantzitsua da niretzako. Erabilgarria da momentu bakarrik erabiltzezula. Baina orduan zeatikan erabili beharko nun, ez? M C# gainetik adibidez Unityko proiektu bat nahi baldin bat, M joku antzako pentsa dela hasieratik, da hori erakustea bere librutegi estandarrean. Claro, fitxeruak eta sistema operatiboan deiak karri berrian, hemen liburutegi estandarrean daude kolisioak eta zitzeite dugu, materialak, argilak, kamarak, jokuetan
oinarrizkoak dian kontzeptuaz beteta da liburutik estandarra. Esango dugu, ontaz hitzaitia naturala gertatzela hizkuntza hontan, ez? Natibo sentitzea joku eta hitzaitia. Eta arrazoi tekniko baten, datutan oinarritutako paradigma jarraitzelako, ez? Objetutan oinarritutan berrian, funtzionala izan berrian, datutan oinarrituta da. Eta honen helburua beti da, pues, performantza aldan honena lortzea. Zera, jokutan performantza vitala da. Ikusi besteik ez da, ez? Oain dela 20 urte, nola itezian jokuak, eta gaur egungo jokuak konparatze baldin mazu, asko betu dala esango dugu, baina ez da programadoriak asko zaubia delako gaur egon. Baizik eta hardwareak gehiago etzula ematen, bere garaian, ez? Jokuak beti hardwarea limiteaino eman du. Eta orduan oso importantia da jokutan hardware aldik eta ondona aprobetxatzen. Hemen jarri de grafiko bat, nola evoluzionatu duen CPU-an velozidadia ramakin konparauta, eta hemendik deduzitzen da, askotan CPU-a zai da, hola, rametikan memoria aljau arte. Ez, egun ziklo, berren ziklo ez zerrin gabe. Hortako asmauzian katxiak, baina, klaro, katxiak hardwarekin funtzionatzeu, eta orduan programadorian lana da, katxe hori aprobetxatzeko moduan ipintzia datuak memorian. Eta hortan basatzea datuan oinarritutako paradigma. Ez? Performantza lortzeu por defecto. Ez du usten bukaerako gauza bat bezala, baizik eta hasieratik minimamente performance ona dakan kodigoa generatzeu, eta gero optimizabilia dana. Eta bigarren pilarra zen minimalista. Ezta? Izenetik hasita, zeba M minimalistatik dador, M minimalista esateko modu minimalistena darako, ezta? Baina oso guztua nola gero da hemen gramatika, zeba, programazio hizkuntza baldin makizu, segurunez ja badakizu hemen gramatika, ez? Zeba, egiteuna da, zu konjunto bat hartu, programatzeko berdian bloke minimoakin. Hemen da, azkabu, iterazio for, if, asignazioa, dano azkiu hauek, ezta? Eta espresioak egiteko, pues azkabu, operazio, unarioak, binarioak, funtzioak, eta aldagaiak. Eta jazta. Bukau da, hori da posteiten naia, jazta horrek asko posteit. Zeba, ez daka klasik, ez daka enumik, ez daka generikoik, ez daka punteroik, ez daka override, ez daka asinka, ez zer ez? Hau xe bakarri da hizkuntza oso da. Bueno, hemen jarri eta adibide bat, pixkat kompakto da, baina, bueno, pong, klasikoa ezautuko zuen, ping, pong, ping. Bueno, nire hizkuntzan ninda. Otamar linetan da, ez da importantia motxa izatea, baizik eta, bueno, estruktura pixkat homogeneoa dela, ez? Lau bloketan banauta do, hemen jugadoria nola moitzeian deskribatze dugu, hemen nola zerbitzatzean pelota, hemen gola sartutakoan ze pasatzean, kontatzen jute gala, eta kantidade batetikan aurrea pasatekoan, berriz azteala jokoan. Eta kuriosidade bezala, pues claro, hemen numerik ez da, ez? Konstantik ez da, fijatze baldin mazate, eta ezin da, nire hizkuntzak ez du onartzen, literalik. Ez? Dana diseinadorian esku usteu. Beak erabakiko zenba jugadore dauden, zenba pelotakin jolastean, pelota eze velozitatean moitzean, golak zenba kontatzeuen, zenba goleta jokatzean partiduak. Hori diseinadoriantzako ustea, eta separazio honek ekipo baten produktibidadia asko hilotzeula espero du. Azkenik bere tipo sistema nahet erakutsi, zeba algoritmo propio batekin funtzionatzeu, eta iruditzen zait interesantia dela bere baitan, da adimen artifiziala zitzein da, bau da, parte adimentsuena nahiz eta determinista dan guztik, zeba ezin dugu probabilistikoki esan, igual iruditzen zait zemaki badala ez. Bueno, seguro izan behar du. Zaila da erakusteko, baina ez daka tipo anotazioak, ez diozu inoiz esan berrez, hau zemaki bada, hau vektore bada, hau material bada. Beak badaki, velozidadia kasu honetan adibez, liburutegi estandarrekoa dela eta beti vektore badala. Orduan badaki eraiketa honen erantzuna, baita ere vektorea izan behar duela, orduan lehenengo argumentua vektorea izan behar du, funtzio bat numero hartzeuna, eta orduan, hau, bueno, deduzitzen juta. Hemen zaila da erakusteko, baina deduzio kompleto bat iteu, eta gai da programa bateko espresio danen tipua inferitzeko. Bere minimalismoa esker. Vale? Zondo, pixka teorikoki esplikau dut, zertako balio aldu hizkuntza honek, bueno, hemen ekarri ditut adibide batzuk, nire lagun bate prestatu ditun bideo baten, bea artista da, esan marrazkilaria da, eta gehien programatzen, oen dela urte bete, eta, bueno, topauzu nire proiektua, eta albidetu dio, bere bizio artistikoai, bizitza ematen, ez? Sonido baka, entzute bizkat. Genero desberdinetako jokuak inditu. Hemen ikusten zuen programata don dana hemen indado ez. Unityko proiektua dira. Baina dana hemen indakasuntan.
prozeduralak, abadiez egun baten nintzun, karta joku bat. Oso azkarra dela esan beharra daude. Hemen burua juntzitzako, da MM bat iti okurrizitzako, bueno. Dana esperimentala da. Ez du nahiko guak publikau. Ite ditu ikasteko eta divertitzeko, beste programadore bezala. Hau da guain lanian da hona adibidez, Hollow Knighten inspiratutako plataforma bat, bueno. Eta ja azkena batu igual ezaltuko zuen, zertan inspiratuta da. Horregaino, lasai. Hoxe da, nola erabili leike, esan duten bezala kodigo irekila da, eta implementazioa da hizkuntza zerbitzari bezala. Batzuk igual ezautuko zuen hizkuntza protokolua, erabiltzeuena gaur egun editoriak hizkuntzakin komunikatzeko. Eskaerak ite dituzte, bezero eta zerbitzari modelua izegita, kompleta jazu hitzau, edo ezaiazu ze koloretan erakutsi berdeten hitzau, eta hizkuntzak erantzuteio berdon informazioekin. Honek ahalbidetzen da, gehiena gustatzen izun editoria erabiltzia dola, hizkuntza honetan programatzeko. Eta hau eta goinorrez oso erabiltzen, baitaren nola JavaScripten indadan guain, webian erabiltzia da. Osa, VS-Code.db ajutezea, instalatzezu estensio bat, eta jazta, ezer deskargau gabe erabiltzia kasu. Nire helburua beti da, nire hizkuntza erabiltzen programadore guztua sentitzea aldan errexena izatea dana, ezta? Eta, hola, probatzia dake, eta interesa bezkeo, probau eta gonbidata zaudete, hobekuntzak esatea. Esan berra dakat, oandikan esperimentala dela, eta gauza batzuk garatzen dela, baina hor txeguaz, ezta? Eta hoxe zen, eskerrik asko, zuen denboratik. Eta galderantzako minutik handako. Eskerrik asko, Martin. Nik hasieran uste nun M hori zure izenetik zetorrela, bai? Hori, jende asko esatea, eta horretik nahi nun, azalpen nahi, ez dakit, oso politxa izango ez nire izenek ikan jartzeko ez. Bai, eta ez. Bueno, ni joku mundu hortan ez jakina naiz, baina, pizkat konpilazioa eta interpretazioa eta galdera da, hori nola itzultzen da, interpretatzaile bada, eraginkortasuna baldin bada importantea, konpilatzailea da, edo... Bai, konpilatzailea da, bai. JavaScripten implementauta do, zerotik hasita ez da parser generator edo antzeko erramientek erabiltzen, hasiera baten bai, Xtext ezakit ezautuko zuen, baina erramienta da Javan hizkuntza sortzeko, ikusi nun limiteaino aldatzen nahi nitzalaia eta errore mensaje honak eta emateko erabaki nun zerotik itia. Eta nik indet, parsera, validadoria eta dana. C dadoa edo C... C Sharpea guain bertan edo C++ baitaren nahi bazu. Guain bertan martxan dakatena C Sharpena da, baina bere garaian C++ ekin egin dituen esperimentuak eta funtzionatzeu. Ideia da, zuk M formatu hortan idaztezula eta aukera bitezu. Urrealekin lanian nahi nahiz, orduan C Sharp, oza C++ eko kodio generatzeko. Unitykin nahi nahiz, orduan C Sharpeko kodio bat itzultzeko hori. Eta idazten kodigo hori ulergarria da programadorian kiko, ez? Intentatzeu C Sharpeko programadore batek idatziko zuen bezala idaztia kodigo hori. Entendiba izateko. Bai, beste galdera bat, igual. Bai. Bueno, zoriona, Mikel. Zuzea, Martin, markatu. Mikel Martin, bueno. Ez da problema. Zuzea ezagutzen dudan lehenengo programatzailea, programazio lengoaia bat egin duena. Eta beraz, hori handia badan niretzat. Ez dakit, geratu nahi zola pixka bat, bueltaka, neukan eta momentu honetan astu intzait. Objektuen orientazioaren kontuarekin. Aspaldi, nik uste, paradigma hori gurera etorri zanean, bedinkazio guztiekin egin genion harrera, iruditzen zitzaigulako,
entidade desenteko aplikazioak egiteko modelizazio eredu egokiena zela eta neurri batean gure ideiak ordenatzeko eta bueno, oso baliagarria ez. Eta egia esan da pixka eta harritu nau zure aurkezpenean, bueno, esan duzu, ez dago da objektu modelizazio hori, baizik eta datu modelizazioa. Orduan, nik ez dakit asko jokoen programazioaz, baina nik ikusi izan dituan adibidetan beti garrantzia handia ematen zaio, hain zuzen ere horri. Jokoetan parte hartzen duten objektuak ondo modelizatzeari. Horrek, naiz eta itxura batean zure programak, zure programazio lenguai honek programak erraztu, ez aldu gerora modelizazio arazurik ekartzen. Hau da, programatzaile horren buruan dagoen eredu hori zure programara eramateak ez aldu alako gainlan bat edo zailtasun bat ekartzen. Hori da galdera pixka bat. Bai, galdera ona da. Nik nire historia esplikatu pixkat nola hasi nintzen akademian beti objektu orientazioa erakuste izue, eta ni fan handia nintzen. Eta ikusi detena da performance importanti da aplikazioetako objektuan orientazioak ez duela asko laguntzen. A ber. Eskalabilidade aldetik, ez iruditzaitela bigarren galdera zijoala. Egia da, nola paradigma berri bat dan, gehiago kostatzela hasieran, ez? Ohituta baldin bazaude objektuetan orientazioekin erabiltzea, beste paradigma baten funtzionala baldin badan bezala, hasieran gehiago kostatuko zaizu. Baina, bueno, pentsatu da aldan errexena izateko ikasteko. Eskalabide aldetikan, nahi, oain dakitela, gehiago gustatzen zait. Iruditzen zait, ez dela hainbeste espageti egiten, behaien kodikoan, behitu nire bizitzako bilaketa da, era bat ezateko lortzia, programatzeko modu bat, performance hona dakana, baina baita ere, pertsonantzako erresa dana, erabiltzea zeba, baina arte, beti kontrajarri bezala india, eta ez da zertan, teorikoki ez daude kontrajarrita. Hizkuntza bat, ikasteko zailo izatetikan, horreatik izatea performance aldetiko bio, ez daka zertan, ez? Eta hortikan alau nahi zonea. Ez dakitago aldan erantzuna, obviamente beste jende asko da lan egiteuna hontan, baina egia da azkenengo urtetan, jokuan industrian behintzat, asko edala zabaltzen, objektuan orientazioen partez, datuetan oinarritutako paradigmak erabiltzen hastia. Eta ikusiko dugu, noa jotean, klaro. Oso ondo. Lenguaia sortu duzu, Martin, eta etorkizun hurbileko proiektuetan, hau jokuren baten garapenean aplikatzeko planik badaukazu? Nik neukez. Ni gehiago erramientak garatzea gustatzen zait produktua baina. Hasieran erakutsitutenak eta beste hainbat iteitutenak, ni gustatzen zait sortzea softwarea, nire ingurukoak programadoriai laguntze joenak. Nire klientek inoiz ez dira bezeroak erabiltzeituenak produktu baizik eta nire inguruko programadoriak. Ni horrek posteit, orduan, irutzait, nik neuk ez dutela erabiliko. Bai, erakutsi dituten joko hauek egin ditunak, pentsatutela egunen baten zauze publikaukola, baina arte esperimentuak egin ditu, eta zein animatzetela biltze, baina nik neu erramientak egiten zegikoet. Eskerrik asko aurkezpenagatik oso politia izan da, interesantia. Eta, nik gehien bat, Xabierrek komentatu duen kontuekin, hola pentsatzen pixka bat, ulertzen dut performance oso, performance ona izatea sistemak oso importantia dela, baina igual, hola, arazo bat gertatu daitekena eta iruditzen zait, paradigma honetan igual izan litzakeela, gauza bat objektutara orientatutako programazioak nire ustez bintzat oso ondo egiten duna dela, jende ezberdinen arteko interpretabilidadea, programa batek daukan interpretabilidadea eta antolakuntza errezago egiten dula. Eta igual, da zu komentatu duzu haintxe bertan, ez du dela bata besteai kontrajarriak izan behar, ez? Igual, egon daitekela baita ere pixka bat ereduen nun jende arteko interpretabilidadea dukana eta baita ere performance ona dukana. Baina ez dakit zehazki, baina pentsatzen dut igual baita ere, jende gehiok parte hartuko balu joku baten garapenean, pentsatzen dut igual hor, eukitzea objektutara orientatutako programazioak bere garaia mintzat lagundu lezakela. Orduan igual, tarteko bide bat igual baita ere on litzakela. Baina ez dakit, seguro, ez dakit esperientzerik jokuak garatzen benetan.
Orduan, zero. A ber, nik animatzet mundu osua paradigma desberdinak probatzea, ezta? Eta ikustea zein dan behantzako egokilena, ni hemen esateko hau da horrena eta gutxiago, ezta? Esan duten bezala egia da azkenen urtetan hemendikan ikustetela nik profesionala juten jokuen industrian, baina objetuan orientazioa ni fan handia izan naiz eta inorri nion esango aldatzeko bere pentsatzeko modua. De hecho, gauza hon badakana hizkuntza honek da C#ekin interoperabilidadea dalakala. Orduan, kasu baten gertatu lekela askotan, esan ez da raro, adibidez, prozeduralki generatzen nahi bazun zerbait, bueno, ez dakit, zeo zertan C#en itia egokilo baldin bada, erabiltzea kasu eta bila nahaztia kasu. Inorri ez dio lotzen hola programatzea, ez? Orduan, hizkuntza bai da opinion haua, intentatzeu datuetan oinarritutako paradigma zorrotz jarraitzia, baina interoperabilidadeak emateioa flexibilidade hori ekipo ondiotan iteko. Esateizu, gero, nire opinio personala da, objetuak orientatako, baina eskalabilidade obio dakala. Hori da nire opinio kuriosua, baina nik ala pentsatzen pila proba ondoren. Paradigmak ez nire hizkuntza, bueno, baina experimentala. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Kontrol? L. Ja, danok izan dugun arazoa, no? Vale, hau, a ver. Vale, a ver. Ondo entzuten da, horrela? Vale, earki. Nire izena Xabi Garminde da, eta hemen Euskal Mineral Bot mineralen informazio erauzketa eta testu sorkuntza Wikipedian lan aurkeztuko dizuet. Lan hau Galderrek, Kepak, edanik egin genuen, informatikako fakultatean irakasgai baten proiektu gisa, eta hemen bertan lortu genituen emaitzak erakutsiko dizkizuet. Hementxe, mineral baten artikula daukagu. Artikula oso simplea da, badauka, garrantzitsua den informazioa, sistema kristalinoak, kategoria, formulak, informazio basikoa badauke. Baina, gutxi gora bera zenbat arratuko genuke alako artikulu bat osatzen. Kontuan izanik, edizio kontuak, informazioaren bilaketa, domeinoari buruz jakintza asko ez dugula, igual 30-40 minutu oso baikorrak izanik, igual egingo genuke. Baina bain, gauza bera 5.500 artikulentzako zenbat arratuko genuke hau dana eskuz eginez. Jabeteak, akaso igual urte bete. Baina, bada ere beste bide batzuk gauza hauek errazago egiteko. Izan ere, hau gure lanaren emaitza da, eta ez ginen egon danok ordenagailu baten artikulak idazten. Hau testu sorkuntzaren bidez egin genuen, eta orain, aurkezpen honen helburua da azaltzea nola egin genuen. Lan hau 2009an, COVID-a existitzen ez zenean, egin genuen informatikako fakultatean hizkuntzaren prozesamenduaren proiektu gisa, eta proiektu honen helburua izan zen, katalanek egin zuten Python script bat egokitzea Euskarako Wikipedia mineralen artikulak sortzeko. Zeintzuk izan ziren aurrekariak, Mariano Rajoyk esan zuen bezala, los catalanes hacen cosas, eta kasu honetan, katalanek, katalanezko Wikipediarako artikula sortzeko skripta sortu zituzten, mindat.org-ko web orrialdetik datuak eskuratzeko, eta horretarako PyWikibot tresna erabili zuten. Katalanek kodea eta dokumentazioa eskuragarri jarri zuten, eta hori bidea eman zigun, hau bere erabiltzeko eta gure kasurako aplikatu ahal izateko.
Eta PyWikibot ere eskuragarri egoteak, hau erabiltzea baimendu zigun. PyWikibot Python lenguaian idatzitako eskriptezatutako erraminta bilduma da. Eta Wikipediako edukiak eta arakatzeko eta editatzeko erabiltzen da. Adibidez, funtzionalitate bat replace izanekoa, ahalbidetzen dizu Wikipedian agertzen den hitz bat, artikulu guztietan, beste hitz baten ordez aldatzeko. Adibidez, hitz bat aldatu egiten bada, edo hitz baten agerpen okerra detektatzen badugu, adibidez, Euskarako Wikipedian Espainiarekin agertzen baldin bada, artikulu guztietan Espainia IN-erekin jartzeko aukera daukagu. PyWikibot ere, Wikimedia Fundazioko beste proiektutan erabiltzen da, eta MediaWikiko beste wiki askotan ere. Wikidata, Commons eta MetaWikipedia adibidez. Hau erabiltzea erraza da, exekuzio komando lerrotik erabiltzen da, eta behin erabiltzen hasteko, egin behar gauza bakarra da, erabiltzailea sortzea, gero Wikipedian egiten diren edizioak eta sorkuntzak erabiltzaile baten bidez identifikatuta egoteko, eta login egitea komando lerroatik dauden funtzioak erabiltzen hasi ahal izateko. Hemen dauden funtzioak, linkan badaude erabiltzea daitezkeen funtzioak, replacena adibidez, eta hauek erabiltzeko pw.b.py skriptari deituz funtzioa parametro gisa pasatuz exekutatu daitezke, baina baita aukera dago gure Python skriptetan bertan PyWikiboteko deiak egiteko eta erabiltzeko. Behin aurrekariak finkatuta, egin genuen lanaren prozesua azalduko dizuet. Lehendabizi katalanek erabili zuten kodea eskuratu genuen, Python 2.7 bertsioan zegoena. Gero hurrengo urratsetan zen mineral hiztegiak euskararatzea, gure hizkuntzarako egokitzeko, eta azkenengo pausua kodea egokitu ondo funtzionatzen dezan. Azkenen asko gertatzen da, beste baten kodea berreltzen dezunean, beti badarela erroreak. Kodeak zer egiten du? Lehendabizi mindat.org webgunea atzitu egiten du, datuak eskuratzeko. Minera guztiak bitxetatu egiten ditu alfabetikoki, eta soilik datuak dituzten mineralak hartzen ditu. Ondoren, eskarpin bidez datuak hartzen juten da, eta beharrezkoa denean, datu horiek euskararatu egite ditu barnean dituen hiztegiekin. Ondoren azkenengo pasoa da, jaso diren aldagai o propietate guztiekin mineral txantilloia sortzea eta gero PyWikiboten bidez Wikipediara igotzea zirriborro gisa. Datuak eskuratzeko azken espresio regularrak erabiltze ditugu HTML-ko datuak atziteko. Kasu honetan, adibidez, distiraren propietatea ateratzeko, lustre aldagaia propietatea bilatzen dugu, eta horren barruan dagoen balioa, metalik, euskararatu egite dugu metalikora. Prozesu hori errepikatzen da mindat.org-en agertzen diren datu guztientzako, eta honek ahalbidetzen dugu gure txantilloi propioa sortzera. Adibidez hemen irudian, aluminium mineralaintzako dagokion infotaula osatzen da. Azken finean, egiten duguna da mindat.org-en ingelesez dagoen informazio guztia erabatera Wikipedian agertzea euskararatuta. Izango zen, hor bertan dagoen informazioa egokitu eta Wikipediako formatura egokitzen dugu. Eta holako emaitzak lortu genitun. Kalitate neurketa, pixkat jaskarra, baina.
Eta referentzia falta, bueno, igual ez dut egokiena hartu. Baina, bueno, baina behintzat existitzen da, zerbait kontsultatu daiteke. Hau skriptari bitartez sortuta dago, eta, bueno, gero bai sortu dien emaitzak, bai, 5.300 mineralak, artikulu bezala publikatu baino, pues, bueno, berrikuspen bat behar izan zutela. Berrikuspenen artean, artikuluak bat zituzten datuak ezienak zuzenak, adibidez formula, kristal sortzeko modua edo mineral mota. Eta gero ere akats errepikakorra konpontzeko lehen aipatu duten PyWikiboten replace funtzioa erabili izan. Eta gero ere, Wikipedia elkarlana sustatzen duten bezala, wikilarien ekarpenak ere egon ziren, adibidez. Laino beltz wikilariak hainbat mineral itzenak zuzendu zituen. Gero, Galderrek lana hartu zuen, eta artikulen kategoritzatzea lortu zuen, eta bi ezberdinetara kategorizatu zuen. Lehendabizi, sistema kristalinoen arabera sailkatu zituen, quick categories erabiliz, okurezan hau. Eta bere formulan dagoen elementura arabera sailkatzeko, LibreOffice eta OpenRefine erabili zuen. Gero ere, aipatu beharra dago, mineralen izenen sorkuntza egiteko, Olaz Perez de Binaspreren terminologiarako itzulpen sistema automatikoa erabili egin zela. Baina, bueno, hemen ideia ezan minerali buruz hitz egitea, baizik eta egin dugun prozesuari buruz, egin dugun prozesuak ematen dizkigun aukerei buruz hitz egitea. Azken finean, prozesu hau errepikatu daiteke hainbat gauzekin. Behar dugun bakarra da, datu base aberats bat, webean atzigarri dagoen datu base aberats bat aurkitzea, gure gustokoa dena, eta orduan gure kodea egokituz bere webgunera edo testuingurura beste lan batzuekin lan berdina errepikatzeko aukera dago. Adibidez, Euskal Herriko mendiekin, pertsonaiekin, kirolalekin, datu base bat aurkitzen baldin badeu, hori errepikatzea badago. Hemen adibide batzuk jarri ditut, adibidez mendia.eus web orrialdean 2640 elementu aurkitzakegu mendiei buruz, Euskal Herrian daude mendiei buruz, eta bertatik informazioa erauziz Wikipediako artikuluak sort daitezke. Izan ere, oain dela gutxi Bilboko gradu amaiera batean lan hori egin zuten, eta ez dakit oain publikatu da dauden, baina Euskal Herriko mendiak atzigarri daude oain Wikipediatik. Gero ere beste pertsonen, gusto desberdina dituzten pertsonentzako ere aukerak ere badare. Adibidez, Pokemoni buruzko artikula sortzeko ere datu base handia dago, pertsonaia asko dare, eta hemendik igual 905 artikulu sar daitezke automatikoan. Azkenen, bilatu behar duguna da datu base bat, informazioa sistematikoki ondo ordenatuta daukana, eta atzitu daitekena. Eta, gero ere, copyright kontuak kontuan izan behar dira. Eta, ondori bezala, komentatzean 2009 arte argitaratutako mineral guztiak oain atzigarri daudela Euskarako Wikipedian. Eta minerali buruzko artikulu gehien dituen entziklopedia garela. Naiz eta artikulak oso senpli izan, badaukate baliagarria izan daiteken informazioa. Hemen erreferentza batzuk utzi ditut, norbaitek kontsultatu edo perrerabili nahi baditu. Eta hau izan da dana, mi esker entzutagatik. Eta hemen link bat jarri dut, aurkezpenerako linkak kontsultatu nahi badituzue, eskura garri ukitzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Xabier. Galderen tartea zabalduko dugu.
Eskerrik asko, ez noi eskatzera xakeko munduko txapeldunen horrizak sortzeko, lasai. Ez dakit eskatu deskuzuen mendiak euseko apia, edo screen scrapping induten horretarako, baina emango dizuego apia, osea, kodesintasetik ez dago ginen arazorik apia eskaintzeko, eta holan ez duzu erabilia regeexik HTML-a parseatzeko, mesedez. Ikasle batek egin du batzuk kepak bidali zidan, da grado mailarako lan bat, eta berez ez zen informatikakoa, ingenieritzakoa da, eta zen saiakera bat, eta erabili du euskalherria.org webunean daudenak, ariketa zen gehiago datuak atzitzea, baina gero bai, copyright kontu batzuk ere badaude tarteko, eta hori, igota daude, baina oraindik gurean, nahi badauzu mendiak euseko apia, idatziko desintasera, emongo detzuegu, datuak libreak dira, así que... Asuntoa bere sortzen... koordenatuak eta altuera lortzea, baina gero zegoen testuetan literatura pixka bat gehiago zegoen, eta hori bai da copyrighta. Koordenatuak guk OSM-tik atera genituen, bai. Hor berdin izango litzateke, hor garrantzia zukana ikasleak egin duela, antzeko ariketa bat, datuak atzigarri jarri, begiratu, eta erabili duen datu basea beste bat da, baina, bueno, bai, antzekoaz, da euskalherria.org-ekoa mendizale talde bat zen. Eta bestalde, Elia Euseko itzulpenan alen esan dutena, adibidea dago, Twitterren ipini dut bota, itzuli Eus eta Elia Euseko itzulpena konparatzeko nahi baduzue, bilatu. Galderarik ez badago bai apunte bat gero urrengo prozesuan interesgarria izan zena, erabili zen Olatz Perez de Beñasprek egindako batez ere medikuntzara begiratuta dagoela, eta oso interesgarria da, mineralen izen asko latinezko, ingelesez ere latinezko izena daukat, eta orduan latinetik euskarara itzultzea arauekin posible da, ezagutzen ez dituzun hitzetan ere, baina gero bat zituen bitxikeri batzuk osatu zeguna gero gehiago begiratzea, eta da mineral askok errusiar geologoen izena dituztela, eta orduan arauak oso ezberdinak dira, eta orduan banaka joa behar izan zara begiratzen, baina hau nondi dator, ez bulgaroa da, orduan horrela geratu behar da, baina ez hau turmenistangoa da, orduan aldatu behar diote grafia, eta hori, ez dakiten erronka, inkluso lorgarri bat, horrelako zerbait, ze diskriminatu behar duzu, zehazki zergatik deintzen den horrela, eta batzuetan izena dator hitz batetik eta bestea dator hitz hori abizen bezala daukan pertsona batetik, eta orduan itzulpena ezberdina da. Eta EHUk egindako geologia hiztegiak ez ditu 6.000 minerala jasota ditu bakarrik nagusiak, orduan batzuetan ere asmatu behar da irizpide bat, ez? Igual, hau horrelotziko dugu edo ez. Hori justo jarri duen adibidean adibidez tilde bat dauka, eta tilde hori mantentzen da, ze jatorrizko izenak tilde hori bai mantendu behar da euskeraz, eta horrelakoak gero askoz konplexuagoa dela parte hori. Baina, ariketa bezala egia zen, lan urteak aurreztu zituen. Komentatu dezula oin, Errusiar jatorriko izenekin egola, igual, etorkizuneako egin daiteken gauza bat da, hizkuntza ezagutzeko sistema bat. Oin badaude aukerak nahiko erraz karakteretan oinarrituta, ze hizkuntzatakoa den izen bat detektatzeko sistema bat, eta igual jarri izenak errusieraz eta izenak, latinez edo gazteleraz edola, eta igual horrekin igual balio dizu pixka bat diskriminatzeko, eta ez dut esaten zehazki esateko, baina bai, igual probabilidade minimo batez esateko zeintzukin izan ditzazkezun arazoa. Arazoa hori baino gehiago da euskaltzaindiaren pixka bat randomtasuna, eta orduan, diot, abizena baldin bada zirilikoz, transkribatzen da modu batez, baina alfabeto latinoan idazten duten herrialdetan beste modu batez, orduan zu jakin behar duzuea geologo hori izena eman diote, ez dakize departamentuko geologoaren ohorez, eta begiratu behar zu hori, ze baldin bada txekoa ez duzu transliteratu behar, baina baldin bada bielorrusoa bai. Eta baldin bada bielorrusoa transkribatu behar duzu arau batzuekin Y-koa eta baldin bada rusoa beste batekin. Eta orduan nola pixka bat ez da aleatorioa, bere arrazoi pisuzkoak ditu guzti horrek, bai? Baina jakin behar duzu
minerala zergatik izendatu duten horrela, eta batzuetan leku izen batetik dator, eta leku izen hori dependen on dagoen transkribatzen da ezberdin, eta orduan mindatek eskaintzen duen gauza hon bat dela named by, eta orduan jartzen dizu zergatik izendatu duten. Eta orduan, baina hori ja da gizea adimena, ez da? Ba, inteligentzia artifizialekin asko zailagoa da hori diskriminatzen, ze ezke dira 100 kasu, bai, orduan, baina bai, ariketa oso interesgarria izango litzateke, hori ere, saiatuko naiz, jakiten, hemen transkribatu behar duan horrela edo horrela. Ariketak. Asier, bai, zuen txanda da. Ja, azkeneko aurkezpena. Common Voice egitasmoa. Kontrol L sakatu dut. Apunta. Edo F5 edo F11. Hori behintzat ikasi dugu. Entzute zait, ondo entzute zait bai. Bueno, Asier Iturralde Sarasola eta Marko Txopitea Garzia gara, librezalekoak, eta gaur Common Voice egitasmoa aurkeztera gatoz. Eta Common Voice egitasmoaren helburua edo teknologiarekin euskaraz hitz egin ahal izatea da. Bueno, mundu mailako egitasmoa da, ez da euskarazko bakarri, ahalik eta hizkuntza gehienetan teknologiarekin hitz egin ahal izatea da helburua. Common Voice Mozilla Fundazioaren proiektua da, suposatzen dut ezagutuko zuela Mozilla. Mozillaren helburuetako bat internet guztiontzako baliabide publikoa irekia, irisgarria izaten jarraitzea da. Eta Common Voice proiektua sortu dute, hizketaren ezagutza guztiontzat irekia eta irisgarria lortzeko. Gero eta ohikoagoa da teknologiarekin ahots bidez hitz egitea. Nik azken aldian ikusi izan ditut helduak mugikorrari esaten ok Google, el tiempo de mañana. Zoritxarrez, momentuz behintzat, ez digute euskaraz hitz egiten, orduan behartze gaituzte erderetan hitz egitera. Edo umeak esaten Alexari kanta bat jartzeko. Edo gero eta ohikoa da teknologiarekin ahots bidez komunikatzea. Eta zer nahi dugun agintzea edo. Eta aipatu ditut pare bat, baina gehiago daude, Google Assistant, Apple Siri, Microsoft Cortana, Amazon Alexa, Samsung Bixby, hau ez duen ezagutzen, ez zerrendan dagoen hau, guztiek ezaugarri komun batzu dauzkate, arazo batzuk, beste modu bat esan da. Hizkuntza handienetan bakarrik erabili daitezke. Denen atzean enpresa handia daude, eta enpresek etekin ekonomikoei bakarrik begiratzen diote, eta orduan ez pasara hiztun kopuru handi bat daukan hizkuntza bateko hiztuna, jai daukazu, garbi esateko. Orduan, ondorioz, euskaraz ezin dira erabili. Esan dudan bezala, hauekin komunikatzen nahi badugu, gazteleraz, edo frantsesez, edo inglesez, edo beste hizkuntzetan moldatu behar gara. Hizkuntza nagusi bateko hiztuna izateak ere ez dizu ziurtatzen behar bezala komunikatu izatea teknologiarekin, zelen olatz Arbelaitzek aipatu duen bezala, pertsonen artean zoritxarrez oraindik ohikoa diren diskriminazioa, sexismoa, arrazismoa eta bar, teknologiara pasatze dira, ez? Eta orduan, gizonezko zurientzako, hauek entrenatzean gehien bat gizonezko zurien ahotsak daude erabilita. Orduan, baldin bazara emakumezko beltz bat, Amerika iparraldeko, Amerikatako estatu batuetako hegoaldekoa adibidez, asko zailago izango da zuretzat teknologiarekin komunikatzea, gizonezko zuri bat bazara baino. Beraientza dago batez ere entrenatuta teknologia hau. Arazoekin jarraituz, ez dira libreak, kaxa beltza dira. Ez dakigu zer gertatzen hor. Eta hainbat pribatutasun arazo izan dituzte. Hau ez dut esaten
ez dakize YouTubeko kanaleko konspiranoiko bate buruan aluminiozko papera jarrita esan duela ez dakize, hau nahiko ezaguna da, zeak egon dira, nola dago, filtrazioak egunkari ezagunetara, The Guardian eta mainstream diren mediotan agertu diren gauza dira, hasieran ukatze zuten, pribatutasun politiketan eta aipaturet zuten egiten pertsonek entzute zituztela, kasu batzutan bintzat grabazio horiek, baina gerago filtrazioen bidez eta kazetarien ikerketen bidez ikusi da baietz. Eta azkenean onartu behar izan dute, kasu batzuetan, bai beraien enpresetakoak eta bai hirugarrengoen enpresetakoak entzute zituztela grabazio horiek. Eta kasu batzutan, bertako langile beraiek salatu izan dute oso elkarrizketa pribatuak entzun izan dituztela, badibez, medikuarenean izandako elkarrizketak. Eta enpresa gutxi batzuen kontrolpean daude, hor daude, faltako litzake Facebook, baina GAFAM edo multinazional teknologiko gehienak hor daude. Eta horrik kontrajarrita, Common Voice-ek abantaila ditu. Helburu bezala hasieratik jarri dutela, ahalik eta hizkuntza gehienetan erabilgarri egotea. Ahalik eta hizkuntza gehienetan teknologiarekin komunikatu ahal izatea. Komunitate txiki bat duen hizkuntza bat izan arren, jende aktiboa baldin badago eta Common Voice-en parte hartze baldin badu, posible izango da, etorkizunean hizkuntza horretan teknologiarekin komunikatzea. Eta bide hortatik, euskeraz, zorionez badago komunitate hori, eta Common Voice-en dagoeneko badago euskera proiektu bezala. Eta aniztasunaren beste ikuspuntu batetik, hizkuntza aniztasunaz aparte, bestelako gizon emakume, gazte zahar, euskaldun berri, euskaldun zahar, euskararen barruan mendebaldeko, erdialdeko, ekialdeko hizkerak, alden ahotsik anitzenak biltzea da, beste helburuetako bat. Datu eta softwarea librea dira, eta pribatutasuna hasiera batetik lehentasun bezala hartzen da. Eta sektorea demokratizatzea da helburua. Ez egotea betiko enpresa multinazional handi horien menpe. Edozein enpresak edo unibertsitateko ikerlariek edo erabilializatea datu hauek. Datu hauek edukiko dituzte biltze diren audio eta testu hauek Creative Commons lizentzia edukiko dute da. Domeinu publikoan parekoa den lizentzia bat, orduan edozeinek erabilia izango ditu. Momentu honetan, 100 hizkuntzatan dago martxan Common Voice proiektua. Horrek esan nahi du, hizkuntza horietan webgune itzuli dutela, testuak bildu dituztela eta grabazioak martxan jarri dituztela. Hori da 3 pausoak edo. Eta beste 75 hizkuntza prestaketa lanetan ari da. Alegia webgune itzuli, testu multzo bat bildu eta gero horiek irakurtzen hasteko. Eta 200 bat garatzaile ingurua dira lanean Common Voice proiektuan. Eta prozesu hori da, nahiko erresa da, behin testua dauzkagula, testu horiek irakurri behar dira. Eta momentu honetan euskaraz dauzkagu 100 ordu grabatuta. 1.200 pertsonak parte hartu dute momentuz, eta 61.000 esaldi dauzkagu. Garrantzitsua da, 61.000 hola esan da asko dirudi, baina berez gehiago behar ditugu. Baliozkoa izateko datu multzo hau edo ahots eta testu multzo hau kopuru horrek asko handiagoa izan beharko luke. Hemen ikusten da, dauzkagola balioztuta 100 ordu eta beste 50 zerbait zain daude. Horrek esan nahi du, beste lan garrantzitsu bat egiteko dagona da, beste grabatutako audio balioztatzea. Benetan testuan jartzen duena irakurri duela baieztatzea. Hori pertsona batek egitea komeni da. Hori egitea lortu ezkero, 100 orduetate pasako gineke, 140, 145 gehiagora. 140 edo 140 zerbait ordutara. Eta hori, esaldiak, hasiera batean hasi ginen librezalekoak eskuz biltzen esaldiak. Baina horren oso lan nekeza da, ezin da eskuz ezinezkoa da. Orduan, lehenengo beste esaldi multzoa lortu genuen argiako kazetariekin hitz egin eta argiak Creative Commons aitortu partekatu lizentzia dauka, baina eman zizkiguten testu multzo bat Creative Commons lizentziakin erabilizateko baimenarekin. Eman baino guk hartu genituen beraien baimenarekin. Ez da erraza. Nabari da nork egin zuen lan hori. Niretzako errazagoa izan zen.
Eta hori, guain, gero, urrengo pauso esan zen, hala ere, ez ziren nahikoak Wikipediarekin beste Common Voice Wikipediarekin akordio bat egin zuten, antzeko arazoa da. Wikipedia Creative Commons aitortu partekatu lizentzia dauka, baina Common Voice proiektuan Creative Commons 0 lizentzia behar du. Eta orduan entzuten azan, artikuluko gehienez ere hiru esaldi hartu. Hori ere scraper batekin egin zen, beste hizkuntzetan erabiltzen dutena, eta guk euskarazerako erabili genuen egokituta, eta artikulu bakoitzeko gehienez 3 esaldi. Fair use deritzon horren barruan, eta hitzarmena lotuta dagoenez Mozilla Fundazioarekin eta Wikimedia Fundazioarekin, orain jabetza publikoan daude esaldi horiek. Hori da. Eta orduan, aneztasunaz aipatu gula lehen, beste Siri, Google Assistant, dauen kasuan ez dakigu ziur ze portzentai zenbat entrenatzeko erabilituzten ahotsa horietatik zenbat diren emakumezkoak, zenbat diren gizonezkoak, baina Common Voicen kasuan bai, datuak publikoa dira, egindako grabazioa dena publiko daude, dena egiaztatu daiteke eta auditagarria edo da. Eta orduan, emakumezkoen eunekoa da, 25 pasea. Osa, guendikan ez gaude berdintasunetik gertu, baina, bueno, pentsat, badaukagu helburu hori edo. Eta adintartetan ere alde handia daude. Grabazioen parte handi bat, 19-29 artean, no? 19-29 urte arteko pertsonek egin dituzte. 40-an 60-ra badago hor baita desente, baina utxune handia dauzkagu, batez pertsona helduak, 60 urtetik gorakoak, eta 30-39 artekoak, eta gero adingabeak edo hor gurasoen baimena, behar da, grabazioak egiteko. Eta hor 1200 pertsonak hartu dute parte, auzolan digital honetan. Listo, ez? Bai. Está bien. Listo, bai. Bueno, orduan ikusten duzuenez, datuetan isuri bat dago, emakumea falta dira, eta hor esfortzu bat egin beharko da, eta, karo, hau proiektu irekia denez, parte hartzailea denez, internazionala denez, eta dena ikusten denez, ikusten duzue, datuak ez daudela inondo. Umeak eta zarrak txarto detektatuko dira, datu hauetan oinarritzen bagara. Eta Siri, Cortana eta gertuagoko sistemak egiten dituztenak, segurazki izango digute, bai, dana orekatu egin dugu, dana zaintzen dugu, dana oso ondo egiten dugu, baina datu horiek, datuak ere pribatuak dira, eta isuriak dauzkate, ze datuak beti dauzkate isuriak. Kasu honetan argi dago, eta proiektu irekia denez, egin dezakegu esfortzua hori konpontzeko. Baina kontuan eduki behar dugu, machine learning sistemetan askotan datu pilo bat behar direla, eta ez da bakarrik softwarea bera librea izatea. Datu hau beraiek ere libreak izan behar dira, horregatik Mozillak egin du kasu honetan honela, eta, bueno, librezale partetik, herritarren parte garen ez gero, guri gustatuko litzaiguke, azeran gaurko izan den bezala, datu gehiago gotea eta datu horiek libreak izatea, eta denok partekatzea, ez? Ikusi dugu medikutzaren esparruan asko egiten den gauza bat dela, eta esparru gehiagotan egin beharko zen. Eta gure ustez, Mozillak hartu duen bidea da oso interesgarria, egokia, eta horretan jarraitu beharko genukeena. Orduan, bueno, hau da Common Voice, bera hasierra azaldu du guztia, baina, bueno, nik pizkat informazioa gehitzeko, ez daukagu denbora asko, baina komentatu nahi dizuet egin zela, 2008an, eolako esparru zehatz baterako azpidomenu bat zehaztu zen, bai ez eta zenbakiak hartzen zituena, eta, bueno, euskarazkoak ere hor parte hartu genuen, eta sortu ziren olako plugin batzuk Firefoxerako proba batzuk egiteko, eta posible zen Firefoxen web formularioak eta hautsarekin betetzea, eta nabigatzailea bera ere kontrolatzea hautsarekin, ez? Eta hori guztia egin zen, Common Voiceko datuak erabilita. Bale? Eta hau ez da Mozillarekin zerikusia daukan proiektua, koki da beste speech to test ereduak egiten dituzte, eta baita text-to-speech eredua, hautsaren sintesia, eta adibidez, egin zuten izan zen, Common Voiceko datu guztiak hartuta, hizkuntza desberdinetan eredu libreak sortu zituzten.
Bale? Orduan nik hemen jarri dugu lehen eredu librea dela, ez daukat oso argi hori benetan den, baina edozein kasutan eredu libre gehiago beharko genituzke, ez bakarrik software librearekin sortutako eredu libreak, baizik eta datu libreekin sortutakoak. Ze sistema batek ez badauzkazu datuak, enpresa batek baldin badauzka datuak, Googleek badauzka datu guztiak, hemengo enpresa batek ezin du horrekin ezer egin, ze datuak falta zaizkio. Eta machine learning sistemetan datuak gain dira garrantzitsuak, datuak ez baldin badauzkazu, ezin duzu konpetitu, ezin duzu parte hartu, eta horregatik uste dut dano gaudela ados, gaur goizean esan den bezala, datua gehiago behar ditugula, euskararen kasuan, eta datu horiek libreak izatea. Bai bildu berriak, gu egiten ari garen bezala, edo beste batzuek izan ditzaketenak. Esfortzu bat egiten da hor, badakit argitaratu daudela korpus batzuk, baina asko dago egiteko. Eta etorkizunera begira, zer gertatuko da Common Voiceekin? Bueno, lehen hasierrek aipatu du, badaude 100 ordu inguru grabatuta, berez gehiago dira, baina oraindik balioztatzea falta da, eta ahots gehiago grabatzeko, grabazio gehiago egiteko, esaldi gehiago behar dira, testu esaldiak. Hau da, gai desberdinei buruz hitz egiten dutenak, fonema desberdinak dituztenak, eta orduan esaldi gehiago behar dira. Guk horrein jakitun ginen, eta Euskara Aholku Batzordeari esker, Eusko Jaurlaritza proiektuan laguntzen sartu da, eta laster esaldi gehiago egituko dituzte. Orain dauden 31.000 esaldi horiek baino, askoz gehiago, eta danak Creative Commons 0 lizentziapen egongo dira. Horrek, atea irekitzen du grabazio gehiago egitera. Ze momentu honetan, grabazio gehiago egiteak ez du kalitatean agian hainbesteko hobekuntza ekarriko, eta esaldi guzti hori esker, berez eginda daude, baina bakizu gauza hauek bizkal luzatzen direla, ea urte honetan zehar argitaratzen dan, egin ahal izango dira grabaketa gehiago, eta komunikazio kanpaina bat ere egingo da. Dakigu, Euskaraldian izango den, edo ez, edo berdin du horrek, baina komunikazio kanpaina handi bat egingo da, eta orduan, herritar guztiok ekuiko du aukera mugikorrarekin sartu eta gure grabaketak egiteko. Ikusi dugu, balioztatze falta direla audio asko, daukagu 150 eren bat daukagu oraindik balioztatu gabez, eta datu asko dira eta laukatu gara, eta guk deialdi publikoekin blogetan eta sare sozialetan zabaltzen dugu, baina, hor laguntza oro oso ongi etorria da. Eta gero datuen oreka, datuak publikoak dira, zeintzu izuri dauden, zeintzu utzune dauden argitaratzen dugu, eta orduan datuen oreka hori zaindu daiteke, ez? Mozillak orain dago kanpaina bat egiten euskalkiak edo, hizkuntzen aldaerak eta sartzeko, kasuan, zentu ezberdinak euskalkiak sartzeko, ez dakit momentua den orain edo aurrerago, lehenengo batuarena pizkat indartsuago daukagunean sartu gintezke euskalkietan, aukera hori dago etorkizunean egiteko, Bizkaiera eta bar. Eta gero, bebai, azkenean Common Voice proiektua ez da bakarrik datuak. Gero dira bebai, speech to text motorra egitea, ezta. Eta Mozillak egingo du berea. Koki aipatu du lehen, deep speech dago, eta beste pioa daude egia esan. Motore librea izango da, baina datu libreekin batera etorriko dana. Orduan, orain dauzkagun sistema, euskarazko sistemez gain, deep speech ere hor jokoan sartuko da, lokalean egingo duena interpretazio guztia, edo aukera emango du hor lokalean egiteko, eta horrek aukerak irekiko ditu, ez? Enpresa berriek edo unibertsitatetik ateratako gazte batzuek ere, ahal izango dituzte euskararen inguruan sistema berriak. Orduan hori da datorrena. Eta besterik ez gure aldetik, nik gustatuko litzaidak zuek imaginatzea mundu bat, non hizketaren ezagutza, EASR delakoa, hizkuntza oro onartzen duen. Hori da Common Voiceen, Mozillaren helburuetako bat, eta egia esan, librezalena ere bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, Asier eta Marko, eta bazkaltzea jun aurretik pare bat galdera. Bai, ni harritu nau desfase hori emakume eta gizonezkoen artean. Ez dakit txekeo nola egin den, zenik ikusi nituen txekeoetan,
nahiko ausazkoa zan, borondatea eta holan, eta harritu nahi inbesteko desfazia. Bueno, ez da harritzekoa, gaur goizean ere komentatu da, teknologia teknologian orokorrean, STEM delakoetan emakume gutxiago biltzen dira, edo interes gutxiago edo hezkuntzagatik daukate, eta orduan guk deialdiak egitean gizon gehiago animatu dira grabaketak egitera. Adinarekin berdina gertatzen da, hor badago piko bat, 19-29 urtekoa, ez dakigu zergatik den, baina hor dago, orduan hori zaindu beharrekoa da, eta kanpainak egin hutsuneak betetzeko. Orokorrean proiektua den inguruan, ez euskera dena. Egin nahiko bagenu halako sistema bat, galdera erantzunak, edo domenio espezifiko batean, korpus hau egokia da, esan nahi dut, pentsa, ez dakit, matrikulatze, hautsarekin, matrikulatze da zoa zela, edo hotel baten, hautseko sistemak hobekien funtzionatzen dutena dira, pizkat esparru bati zuzendua. Baina, beldur naiz, ez dakit, galdetzen dut horregatik. Hain orokorra izan da, eta adibidez, argiako testuetan eta Wikipediakoetan eta oinarrituta, testu mota horiek igual ez dira egongo, adibidez galderak. Nun dago, ez dakit, orduan hori testuak selekzionatzen direnean zuzentzen da nola edo ala edo? Azkenean hizkuntza bakoitzean egiten dute helburua oraingoz da orokorra, hizkuntzaren ezagutza orokor bat egitea. Baina egin zen lehen esparru hau, azpidomeinu txikitxo bat, eta orduan webgunea antolatuta daukate esaldiak azpidomeinu bat aukeratu, Common Voicen bertan hizkuntza guztientzat esparru hori adostu beharko zen, eta orduan bigarren esparru zehatz bat erabili. Eta dana dago prest, esaldiak kargatzeko, webguneak proposatzen dizu zer nahi duzu, grabaketa orokorrak, edo esparru zehatz honetan lagundu nahi duzu. Horra agertzen den botoi hori eman, eta orduan jendeak egiten ditu grabaketak, eta deskargagarri daukazu esparru hori, azpi esparru hori, esparru zehatz hori, bigarrena izan liteke, eta hori guztia egin liteke. Baina, oraingoz, proiektua helburu orokor bat dauka. Erabiltzen diren esaldi guztiak gramatikalki edo zuzenak dira danak? Ez. Ideia hori da, baina azkenean testuak atea ditugu Wikipediako marka batzuk kendu dira, argiaren gidoiekin foioi bat izan genuen, gero zenbakiak bihurtu behar dira. Orduan badaude akatzen bat edo beste, baina ez dugu azaldu, baina bai esaldiak onartzerakoan sistema bat dago, jendeak balidatu behar ditu, hau dana komunitarioa da, komunitate handi bat dago horratzean, eta orduan markatu ezakezu desegokiak direnak eta zergatik. Igual hizkuntza ez delako oso egokia, edo gramatikalki akatzen bat dagoelako, eta gero grabaketekin berdina egiten da. Agian grabaketak ikusi duzu, daudela 157 ordu daude, baina berez 89 bakarrik hartzen ditugu kontuan, ze falta da besteak balioztatzea. Benetan pertsona horrek irakurri duen esaldian dagoena, edo ez, orduan autokorrekzio sistema batzuk daude. Batzutan hori interesgarria izango litzateke. Neuk ingelesez berbaiten baldin badut, agian ingeleseko zera akats batzuk onartu beharko lituzke. Bai, ez dugu aipatu, baina aldaeren kontura, aldaerak esaten dugu, ez euskalkiak edo azentuak zeberez kontzeptu nahiko konplexua da, baina, ingelesaren kasuan hainbat aldaera daude, eta zuk esan dezakezu zure lehen hizkuntza den, edo ez, batzutan naiz eta lehen hizkuntza izan, ez dakit, Ruandan edo ez dakit non, egiten duten ingelesa, eta Erresuma Batuan hitz egiten dutena, edo Estatu Batuetan hitz egiten dutena, oso desberdina da. Orduan, hori guztia aldaeren bitartez kudeatzen da, gure kasuan ez dut esan, baina euskararen kasuan 3 azentu jarri ditugu, nahiz eta esaldiak euskara batuan egon,
auskatzeko modua, joan, holakoak, hiru azentu desberdindu ditugu, eta erabiltzaileek registratzen direnean beraien zonaldearen arabera, beraien azentua jartzen dute. Eta orduan, ez dakit erantzun dizudan, baina hori dana horren bitartez kudeatzea da helburua. Euskararen kasuan, ingelesaren kasuan oso, ingelesa oso potentea denez, eta Mozillaren eta Common Voicen proiektua oso integratzailea eta denez, hasieratik hainbeste azentu eta hainbeste aldaera hartu dituzte kontuan. Eta orduan helburua da, zuk datu guztiak dauzkazu eta gero aukeratzen duzu. Nik bakarrik erresuma batukoak, edo nahi ditut denak, edo nahi ditut hemengoak. Eta horren aukera hori egongo da, egon badago. Nik adibidez, balioztatzean TZ eta TIxa bezala irakurtze dunak onartu ite ditut. Badago jendea hola hitz egite duna, eta benetako hizkera ulertzen ikasi beharko du. Jartzen duen testua irakurtzen duen bitartean, naiz da aldaera fonetiko txikiak edo egon, nik onartu ite. Jendeak hola hitz egiten du. Gero, grabatu dana da beti telefonotik hartuta, grabatuta. Da ingurune zaratatxua gehienetan. Horrek balio du hizketa ezagutzeko, baina korpus horiek ez dira oso onak izango gero sorkuntza egiteko, ez? Hori Common Voicen barruan badago beste proiekturik kalitate honeko estudioko grabazioak batzeko edo? Bai, badago, eta hau baino aurreragokoa da, ez dut ondo gogoratzen, baina hautsaren sintesia egiteko bai kalitatezko grabaketa behar dira, baina ez da inbeste jende behar. Hautsa ni dakidala, naiz aditua kontuan, baina hautsaren ezagutza egiteko bai dela zaila, eta animatzen da jendea gainera kontestu errealetan egita grabaketak. Leku zabal batean, kalean egon zaudenean edo kotxean sartuta zaudenean, oi hartzuna dago eta oso desberdina da, eta era guztietako grabaketak egiteara animatzen da jendea. Gero, datu guzti horiek kudeatu behar dituztenak, jakingo dute nola ze portzentaia edo nola egingo duten iragazketa, ez? Baina helburua da sistema real bat egitea egoera normaletan ibiliko dena. Sintesirako ez dago proiektu honen barruan, ze azkenean fonemak eta beste kontu batzik, segurazki grabaketak ere pizka desberdinak egin beharko lirateke. Baina hori nahiko lorpena, inpresioa bintzat da errezagoa dela, komatxo artean. Oso ondo, auzolan honen berri ematearen eta hemendik aurreakoak bazkeixan bueltan komentatuko jugu. Eskerrik asko.